itzaldia eta baita pixkat geroko. Pixkat guzteko zera pixkat aipatuko ditut. Ez da hona izaten, urduritasun pixka ondo tertzea. Tentzio. Bai. Atzo, atean itzenean, ostras, bihar ja... Baina gero ja prestatuta. Gau gian da lota ondo egin badezu, ez da horrez. Beti izaten da, batez ere esnatu eskerota. Bai, ja pentsatzen hor. Eta hogeita hamabostian puntuan eseko. Bai, gero bestela itxiko momentu. Atzo, arian eria zenitzen ura botatzen, eta ordena hori inundatu hori. Justen? Azteko moguan gehala, Bai. Bueno, kaixo. Egun ondenoi, ongi etorri berriro, Euskal Herriko lekurik freskoenetara, oraingoz. Ea zenbaute irauten digun. Bueno, atzo hemen barruan ederki egon ginen. Eta orain ere hala egongo garelakoan. Pixkat azalduko dizuet, goizeko plana zein den. Helenik Beñatek hitzaldia emango du, oraintxe aurkeztuko dizuet. Eta hitzaldiaren ondoren, hainbat praktika kooperatiboen arteko solasaldia izango dugu, bizatitan. Eta tartean
bien artean kafe hartzeko tarte izango dugu. Eta, solasaldi horiek Leire Udabek gidatuko ditu. Leire Udabe Zarauzko Lakari Kooperatibako sortzailetako bat eta kidea da. Lakari Kooperatiba, elikadura eta kontsumo jasangarriaren inguruan dabilen kooperatiba da. Eta baita ere, Olatuko sareko kidea, lantalde teknikoko kidea ere, eta baita ere hemenetan formazioan eta laguntzan eta aholkularitza lanetan dabilena, eta gaur ere, berak gidatuko ditu proiektu horien aurkezpenak. Eta horren ondoren, ordu batean, behean, baita ere horretarako alik eta lekurik freskoen aukeratzen ari gara, azoka, trukerako, esperientzia trukerako azoka edo antolatu dugu, eta hainbat panel, eta hainbat, aurkezpen jende egongo gara horre azoka horren inguruan baita ere. Eta azokari eta jardunalari amaiera emateko, Bea Egizabalek, harrituko gaitu. Azteko orduan, hori da, Beñati Irasuegik hitz egingo digu. Beñat, zer esango dugu? Ez da, bere profila osatzen hasi naiz eta, en fin. Ikasketaz nekazaritza ingeniaria da, baina hortik aurrera, kooperatibismoaren eta esperientzia kooperatiboen barruan, ibilbide benetan luzea du, aholkularitza lanetan, sustapen lanetan, eta, Talaios kooperatibako kidea da, eta Olatuko sarearen sortzaile eta, koordinatzaileetako bat. Eta, ekonomia soziala eta eraltzaileat, hemenetan zabaltzeko eta sustatzeko lanetan dabil. Eta, hortik hitz egingo digu. Daukan esperientzia zabal horretatik. Eta, zehazki, herri kooperatiben ideiaren inguruan. Hitz egingo digu. Berak emango diotitza. Vale, tartetxo bat izango dugu lagun artean hitz egiteko, aurpegi ezagun asko ikusten ditut, proiektutakoak eta, polita izango da nik uste, gero proiektu zuek, azalduko dezutelako benetan zer den, herri kooperatiba bat, nik uste, baina, ni saiatuko naiz ideiari forma pixka bat ematen, azken urtetan egin dugun, lanketa erakusten, eta, pixkate aurkezpenetik abiatuta, ibilbide kooperatibista ez da inluzea, ni duela 13 urte arte ez nekin zer zen kooperatiba bat, kasi. Eta laio sortu genuen arte, nik ez dut kooperatibismoarekin harremanik izan, baina gure kooperatiba sortzetik, eta ikusi genuen beharra handi batetik dela, lurraldetan kooperatiba sortu nahi dituen jende asko topatu degula bidean, eta horretarako laguntza asko ere ez dela topatzen, hortik ikasitakotik egin dugu bide hau, 12 urtekoa, eta azken urtetan, nik uste emaitzak eta erakusten ari dituena, eta forma berrietara garamatzana, eta horietako bada herri kooperatibarena. Gaur, hortan zentratuko naiz bereziki herri kooperatibaren ideia politikoa. Horrela jarri genion izenburuan, nik uste hori ere ondo matizatzea eta ondo azaltzea garrantzitsua delako, herri kooperatibarena badelako ideia politiko bat, praktikatik datorren ideia politiko bat, pixkanaka forma ematen ari dioguna, eta saiatuko naiz hori kontestuan jartzen, agian orain arte gutxi batzuen artean edo landu egun, egunerokotik landu egun zerbait izanik, garrantzitsua delako, jende gehiagok ezagutzea, nondik egiten dugun lanketa hau, nola egiten dugun lanketa hau, eta gero zuek hartu eta zuen lurraldetara eramateko asmoz. Orduan, eskerrak ematen ere hasiko naiz, gaur hemen aukera ona delako, jende desentekin eta situatutako jende desentekin eta interesatutako jende desentekin hau konpartitzea, hori Usurbilgo udalari,
bueno, gero kontatuko ez, baina, bueno, Usurbileko udalak ere badaukalako ez, herri kooperatibaren ideiarekin parte bat, gero kontatuko ez, baina eskerrak ez, aukera emategatik jardunaldi hauetan ere, ez, kooperatibismoaren gaia gehiago lantzegatik, UEuri berari, ez, antolaketan izugarri laguntzen dutelako, ez, betielako plazer bat UEuko udako ikastaroetan parte hartzea, bai, ez, ikasle bezala edo bai, ez, ponente bezala, tokatu zaigu, ez, aldi ezberdinetan eta beti da erresa, ez, UEurekin gauzak egitea, orduan eskerrik asko eta ze beharrezkoa den, eta hori ez, beraiek agian ez dute bere burua hola rekonozitzen, baina ekonomia sozialeko eragile bat dira ere, berez. Orduan, bueno, autorrekonozimenduaren askotan ez da gertatzen, ez? Norberak ez dulako bere burua ikusten, eta jakin fundazioa ere, berez, baina, bueno, beste bat, gero kaferako, bai. Eta jakin fundazioari ere, eskerrak ere, ez, beraien jardunaldian, ez, toki hau egiteagatik, antolaketarako ere, ez, kriston laguntza izan dugu zuen aldetik, eta, bueno, pentsamenduaren mundu honetan ere toki bat egiteagatik, guri, ez? Guk beti esaten dugu, guk ekintzatik, ez, pentsatzen degula, ez, praktikatik pentsatzen degula, baina beharrezkoa da norbaitek pentsamendu hori ere antolatzea, eta ez, horri forma ematea, eta erraztasunak ematea, ez, egunerokoan denbora ez daukagun hoi, pentsarazteko, eta ez, gure pentsamendua ere hobeto jasotzeko. Eta eskerrik asko lanean zabiltzaten guztioi, bai bideoarekin, ez, harreran, ez, komunikazioan, antolaketan, bestela ezinezkoa delako, horrelako jardunaldiak egitea. Hori, hasiko naiz, herri kooperatibaren ideia politikotik, ez, zergatik den beharrezkoa, ez, herri kooperatibaren ideia politiko hau, edo, ez, zergatik ikusi egun, ez, kooperatibismoaren, ez, nik esango nuke, kooperatibismoak Euskal Herrian, mugimendu oso zabal, anitza eta historikoa izan da ere, badauka arazo bat, eta da, badiruela, kooperatibismoaren historia amaitu dela, ez? Bueno, atzo ikusten genuen ez, atzoko, ez, ponentzietan eta agertu zen, ez, badagola, ez, kooperatibismoaren identitatearen, ez, jardunaren evoluzio bat. Baina kalera ateratzen gehaenean badirudi kooperatibismoaren historia bukatu dela, hau da, iritsi da, ez, bere puntu gorenera, eta ja hemendik aurrera ematen duna da horren kontsekuentzia, ez, eta hori arazo bada guretzako, ez, kooperatibak sortzen ari garen ontzat, ez, kooperatibetan lanean ari garen ontzat, edo kooperatibei beste izaera bat eman nahi diogun ontzat, arazo bada ikustea kooperatiba ja bukatutako, ez, tresna bat izango baliz bezala ulertzea, ez? Horrek baditu arrazoi ezberdinak, ez? Arrazoiak dira, kooperatibismoak hemen indarra handia auki dula, ez? Eredu konkretu batzuk ere indarra handia izan dute, eta eredu horiek dira nolabait hegemonikoak direnak, ez? Bai, ez? Eremu politikoan, baita ere herritar askoren buruetan, ez? Baina, 2000 atzo ere aipatu zen, 2008-2009ko krisi finanzierotik eta lehenagotik ere, ez, kooperatibismo hegemoniko hori, ez, globalizazioaren zurrunbilo horretan, esan nuke krisi kooperatibo batean ere, ez, sartu zela, eta komunitatearen eta gizartearen beharrak ekarri zuen, ez, momentu horretatik ere kooperatibismoaren nolabait berrindartze bat edo, ez, kooperatibismoaren ideiaren berrindartze bat. Paradogikoa den, hau da, ez, hemen hegemonikoa izan den kooperatibismoa nolabait krisian sartzen den momentuan, kooperatibismo gehiago behar dugu, ez? Baina kooperatibismo hori ezberdina da, ez? Eta hor dago, ene sartuko hor gehiago, ez delako gaurko gaia, eta zentratu nahi detelako herri kooperatibetan, baina herri kooperatibak dira, gero aipatuko baina horri ere erantzun bat, egoera, ez, kooperatibismoaren, Euskal Herrian kooperatibismoak daukan egoeraren beharraren erantzun berri bat. Bereziki, kooperatibismoaren sustapena lurraldeetan egiteko, gero sartuko naiz horretan. Baina kooperatibismoa bada tokiko garapenerako tresna ezinbesteko bat. Bai, praktika batzuk erakusten dituelako, tresna juridiko operatibo kontrastatua delako,
Eta nolabait atzo ikusten genuen bezala komunitatearekin ere lotura bat egiteko gaitasun handia daukalako. Ez da automatikoa, ez da kooperatiba bat eta komunitatea ez dira automatikoki lotzen, baina kooperatiba ikusi genuen bezala, modu dialektikoan izan daiteke, komunitatearen parte. Komunitateak sortzen duen tresna bat edo komunitatea sortzen duen tresna bat. Orduan, hori garrantzitsua da. Zergatik behar dugun ideia politikoa ere herri kooperatibarena, esan dut, lurraldeetarako tresna bezala behar dugu. Behar dugu ere, ideia politikoa Euskal Herrian eremu administratibotan zatituta gaudelako, eta horre kooperatibismoan eta tokiko garapenaren estrategietan, ekonomia modu saretuan egiteko aukeretan, izugarrizko muga suposatzen du, muga hirukoitza. Esan dut, muga nabarmenena, Ipar eta Hego Euskal Herriaren artekoa da, baino Nafarroa eta EAen arteko muga ere guk behintzat nabaritzen dugu. Eta ez da kasualitatea, urte honen hasieran, olatuko kooperatiba sustatzen ari garenok, atzo hemen egon zen Xabi Barinagarrementeriarekin, formazio bat egin genuen, Nafarroako eta EAeko kooperatibismoan bietan lan egin alizateko. Zen, pentsatu ezakeguna, Gipuzkoan kooperatiba sortzeko ezagutza guztiak baditugu, ez ditugu, horrek ez digu ematen ezagutza Nafarroan kooperatibismoa garatzeko. Eta gutxiago Ipar Euskal Herrian. Orduan, herri kooperatibarena ikusten dugu ideia politiko bezala, muga administratiboetaz arago, izan daitekela tresna bat mugari gabe funtzionatzeko. Azkenean ideia politikoa da, eta gero ideia hori garatu beharko dugu lurralde administratibo eta lege konkretuekin, baino ideia hor dago. Eta ez duka, eta ez dut gero agian berriro aipatuko dut, baino Frantziar estatuko ekonomia solidarioko legean ezik forma juridikoa existitzeak ere eman dizkigu ideia desente, herri kooperatiben ideia garatzeko, ez da berdina. Baino, Ipar Euskal Herrian badago tresna juridiko bat, guk daukagun herri kooperatiben ideiari forma juridiko bat emateko. Izan daitezke beste batzuk ere, Ipar Euskal Herrian ere. Hegoaldean, kooperatiba integralaren ideiak, tresna juridikoak berak ematen dizkigun aukerak bezala. Izenak igual ez du dena esplikatzen, baino kooperatiba integralekin guk herri kooperatibekin egin nahi dugun parte handiena egin daiteke. Kooperatiba integrala Nafarroan edo EAen ere, juridikoki ez dira gauza berdin-berdina. Orduan, horrek ere zailtasunak ekartzen ditu. Ideia politikoaren beharra daukagu ere, herri kooperatibaren ideia politikoaren beharra, han eta hemen Euskal Herriko lurralde ezberdinetan, ekonomia sozial eraldatzailearen ikuspegia zabaltzen gabiltzanean, identifikatzen ditugu edo sortzen ditugu sujetu eraldatzaileak deitzen ditugunak, gero aipatuko, batzutan existitzen dielako eta beste batzutan sorrera prozesuak ere egiten ditugulako edo identifikatzen ditugulako badaudela tokiak nun sujetu hori sortzen ari den, sujetu horientzat herri kooperatiba bezalako tresna bat eskura izatea oso baliagarria izan daiteke, ematen duelako, ekimenerako edo helduleku nahiko garrantzitsu bat. Ideia politikoa behar dugu ere, atzo amaiera aldera agertu zen kezketako bat edo ez da komunitatea bera aktibatzeko gaitasuna badagoen. Orokorrean, komunitatea bera bere buruz edo komunitatea aktibatu daiteken. Eta hor, ikusten dugu tresna bat ere existitzeak, ematen dula nolabaiteko aitzakia aktibaziorako. Horrek ez du aktibaziorako garantia ematen, baino bai batzutan aitzakia, gero sartuko naiz, baino justu genealogia egiten detenean, herri kooperatibaren ideiarena, ikusten da, ideia emateak komunitate minimoki antolatu bat baldin badago, mugitzen dituela gozak eta bide horri bat ematen duela. Zergatik behar dugun ideia politiko hau ere, herri kooperatiboarena, hori ideia politikoak
ez, ematen digulako gero tresna hobeto diseinatzeko aukera. Ez, gu alin baukagu ideia, ez, herri kooperatibak sustatu harritu Euskal Herri guztian. Gero ikusiko dugu hori nola eramaten den arlo juridikora, edo ze tresna, ez, ze metodologia, ze tresna, ze txantilloi sortzen ditugun hori aurrera eramateko. Baina ideia politiko indartsu horrek, eta indartsua ez da konplexua, kasu honetan, zen nik uste nahiko ideia simplea da, edo nahi behintzat horrela iruditzen zait, izugarrizko aukera ematen digu gero, ez, lurraldean, legeetan, ez, eremu administratibo eta sozial ezberdinetan aurkitzen ditugun mugak ere gainditzeko. Zeren, kontuan izan behar dugu, atzo ere agertu ziren, ez, muga asko ere aurkituko ditugula bide honetan, baino, bueno, ideia politikoak laguntzen du, ez, muga horietatik haratago joaten, ez, ez onartzen, nolabait, ez, dagoena dela izan behar duena, ez, eta netzat hori, ez, ekintzailetzan edo, ez, ekintzailetza kooperatiboan gabiltzan ontzat oso garrantzitsua da, ez, mugak ez onartzea. Gure helburua daude muga baino garrantzitsuagoa da, ez, orduan horrek ere indarra ematen du, ez, eta hori aipatu nahi, indarra beharrezkoa da, ez, horrelako prozesuak egiteko, bai tokian toki, baino bai, ez, horrelako prozesuak laguntzen gabiltzan ontzat ere, ez, askotan ez da erresa, zena, epe luzeko prozesuak direlako, muga asko aurkitzen ditugulako, gutxi garelako, ez, horrelako gauzak egiten, eta esfortzua handia da, orduan, nik uste ideia politikoak laguntzen du. Hortik tresnara joateko, ez, eta gaur, gero pixkat tresnan sartuko naiz, baino hori. Eta beste ideia bat, ideia politikoaren arlo garrantzitsu bat da iraunkortasunarena. Guk ideia hau planteatzen dugunean, oinarrian ere badago kontu bat, eta da, han eta hemen Euskal Herriko lurraldetan gabiltzanean prozesu kooperatiboak sustatzen, ez, komunitatea antolatzen kooperatiba bat sortzeko, edo, ez, komunitate edo sujetu konkretu batek eskatu digunean lagunduko diguzue, ez, kooperatiba sortzen, nik beti kezka handiarekin bizitze ditut horrelako prozesuak, ez, zen prozesu sozialak dira, komunitatea aktibatu behar dezu, espektatiba batzuk sortzen dira, eta gero espektatiba horiek ez badira betetzen, eta beti ez dira betetzen, ez, gaizki pasatzen dugu, ez, eta nik ardura handiarekin bizi dut hori, orduan, herri kooperatibaren ideia politiko hau ere bada iraunkortasuna bilatzearena, ez, gero adibidetan ulertuko da, baina herri batean komunitatea aktibatzen badegu energia komunitate bat sortzeko, ez, oain asko ikusi ditu gure inguruan, aktibazio komunitario hori ezin dugu probestu beste hainbat helbururi erantzuteko, zen ibili behar dugu aktibazio komunitario bat martxan jartzen gure lurraldean edo, ez, edo bizi eremuan aurkitzen dugun behar bakoitzarekiko, ba hori ez da sosteniblea denboran, ez, karga asko eskatzen dulako, jendearen konpromiso altuak eskatzen ditulako, eta jendean nekatzen delako, ez, eta komunitateak ere nekatzen dira, ez, prozesu bat egiten badezu, segurazki denbora batean ezingo dezu beste bat egin, ez. Horregatik ideia politiko hau martxan jartzea ere, ez, esanez, guazen komunitate aktibatzea, guazen, ez, behar bati erantzuteko tresna bat sortzera, baina izan da ia tresna hau gero ere, ez, aktibazio hori denboran iraunkor egiteko. Horiek dira, olako nolaiteko hasierako premisak. Aurkezpena ez dut asko erabiliko, baina markoa pixka bat emateko edo, kontuan izatea, ari gala ideia politiko hori lantzen. Ari gea ideia politiko horretatik tresna konkretu bat, edo tresna konkretu baten ideia ematen herri kooperatibarena, baina guzti honek ere badauka marko estrategiko bat, ez? Ez da ezer ezetik ateratzen, gero genealogia ere pixka bat kontatuko dut, baina genealogia aparte badauka ere ikuspegi estrategiko bat. Eta ikuspegi estrategiko horrek erantzuten die bi galderari atzo esaten nuen, ez? Zer eta nola, ez?
nolabait proiektu gintza egiten dugunean, edo lurralde garapeneko estrategia martxan jartzen ditugunean, beti erantzun behar diegu zer eta nola galderei. Badaukagulako joera batzuk asko pentsatzen dugu zer horretan, eta beste batzuk asko nola horretan. Baina beste askotan deskonpentsazioa handi badago bi eremu hoien artean. Nolabait zer galdera da zer egingo dugu, zer ekoitziko dugu edo zer eskainiko diogu herritarrei edo galdera horri erantzunez guk nolabait guzti hau eta herri kooperatiben ideia hau kokatzen dugu burujabetza estrategikoen eremuan. Burujabetzen eremuan nun uste dugun gure egunerokoan bizitza posible izateko, gure herrietan, auzoetan lan eta bizi ahal izateko, etorkizunera begira burujabetza estrategikoen markoan lan egin behar dugula. Ulertzen da errex energia burujabetzaren beharra izango dugula, elikadura burujabetzaren beharra izango dugula, ja komplikatuz teknologia burujabetza beharko dugu, lan burujabea beharko dugu, kultura burujabea beharko dugu, zaintza burujabea beharko ditugu. Hau da, gure eguneroko bizitza posible egiten dituzten eremu horiek burujabetzaren ikuspegitik landu beharko ditugu. Oso urrun gaude burujabetzatik. Baina ikuspegia eta markoa argia izan behar da nire ustez. Eta da, gure eguneroko materialtasunaren jabe egitea. Burujabetzaren ikuspegi asko landu da arlo politikotik eta nik uste defizita handia daukagu materialtasunaren ingurutik eta guk hor kokatzen dugu zer hori. Eta nola galderari erantzunez, gu planteatzen duguna da ekonomia eraldatzaileen ikuspegitik egitea. Hor daukazute liburua, ez ditu boste edo ekarritu, igual ja bukatu die, baina bestela ere olatuko pego egunean badago, gure ekonomia eraldatzaileen ikuspegia zein den azaltzen duen liburutxo bat eta genuen lehen urtean dela azken 10 urtetako, nola baiteko destilatua edo, eta nola hori ere oso garrantzitsua delako, nola egiten ditugu burujabetza material hauek, nola antolatzen gara, ze tresna jartzen ditugu martxan, ze ikuspegi txertatzen dugu, nolakotasun honean, ekonomia ekologista kontuan izan, feminista, antiarrazista, gauza guzti horiek nun kokatu beharko ditugu, nola horretan. Eta bien oreka da azkenean bilatzen duguna, eta ez naiz gehiago luzatuko, baino guk planteatzen duguna bizitzarako burujabetzak behar ditugula, da, lelo bat ematen du, baino bizitza oso gauza konkretua da, eta bizitza sostengatzen duten gauzak oraindik konkretuagoak, orduan horri erantzun behar diogu ere hemendik eta herri kooperatibetatik. Gero, baude badago beste galdera eta nork egin behar duen. Hau atzo agertu zen, mugitu inda aurkezpena, behar dindu, ulertzen da. Nork egin behar duen hau, da beste galdera bat, lehen ja aipatu sujetu eraldatzaileen ideia, sujetu eraldatzaileak ez da zerbait hiperkonkretua. Toki bakoitzan forma oso ezberdinak hartu ditzake edo abia puntua oso ezberdina izan daiteke. Toki batzuetan, ez dakit, Irunen adibidez, Bidasoan, BDS-ko kooperatibatzuk elkartzen die eta sujetu eraldatzailea sortzen dute. Biziolan, Goierrin ere gutxoera, pertsona eta proiektu batzuen artean elkartzen die eta Biziola bezalako proiektu bat sortzen dute. Beste toki batzuetan, gero agertuko den bezala, aginan bertan auzoko komunitatea bera da, sujetu hori sortzen duena. Toki batzuetan, gertatu zaigu Pirineoan edo Pirineoan, Pirineoko maila da, planteatzen duna behar dela hori eta gero sortzen da, edo Leitzaldean, mendialdean, tokiko udalek pisu handia hartzen dute sujetu hori sortzeko asmo horretan. Hau oso zabala da, sujetu eraldatzaile horiek oso ezberdinak izan daitezke jatorriz, baina guk ikusten duguna da, atzo agertzen zen nolaiteko hirukotasun hau edo bete behar dutela. Benetan, nolait ikusteko sujetua badagola edo ez. Gertatu daiteke, hirukotasun honetan elementuren bat ez egotea sujetu horretan. Gertatu daiteke eta horrek ez dio bideragarritasuna kentzen sujetu horri, baina ezberdin egiten du. Guk planteatzen duguna da,
ez, tokiko oreka, ez, eta instituzio herritar, ez, proiektu ikuspegi zabal bat izateko interesgarria dela hiru eremu hauek egotea, ez, eremu publikoa, ez, atzo aipatzen zen, ez, unibertsaltasun horren berme moduan, komunitarioa, ez, erabakimena izango duena, ez, beharretatik, ez, erabakimena izango duena, eta kooperatiboa nolabait ere ikuspegi operatibo batetik, ez, norbaitek egin behar du gero, ez, eta antolatu behar gara hori egiteko, ez, orduan, ikuspegi hau kontuan izatea, hiruko hau zuen buruetan gelditzea, atzo 2 aldiz agertu zen, ez, gaur beste behin, guretzat oso garrantzitsua, ez, hau nola grabatu hauzteak, gero forma eta modu ezberdinetara garatuko ez dute, ez, zuen proiektuta lurraldetan, baina garrantzitsua buruan eukitzea, eta ikustea ere igual bi kapatan funtzionatzen duela honek, eta gero agian azalduko, denbora ematen bait, baina da, bat, lurralde batean, lurraldeko harremanetan funtzionatzen duen eskema bada, edo funtzionatu beharko lukena, edo landu beharko genuken eskema bat, lurralde ez eta aipatu ez delako gaurko gaia, baina lurralde garapenaren lanketan izugarrizko erronka daukagu eta izugarrizko defizita, gaur egun lurralde garapen neoliberala egiten delako Euskal Herri osoan, eszepzio hori gabe, zanet, nahi edo ez, orduan, hor, hau disruptiboa da, zen honek planteatzen du, ez, lurraldean lurraldeko nolaiteko antolaketa eta eragiletza sozial, ez, herritar kooperatiboak hartzea lurralde garapenaren ardura. Enaiz hartuko horretan, baina da beste gai bat oso garrantzitsua. Eta beste kapa bat eskema honek funtzionatzen duna da, tresnen baitan, ez, herri kooperatibaren beraren baitan. Herri kooperatiba berak, ez, nolaiteko eskema hau ere bete behar duelako. Eta herri kooperatibak barne bildu behar duelako barruan, ez, eta atzo galdera batean botatzen nun, ez, demokrazia ekonomikoko tresna bat bezala ulertzen badegu, ez, herri kooperatiba bat, barne demokrazia ere, analizatu behar dugu nola ze interes dauden, ez, herri kooperatiba horren formulazioan, barruan zer agile eta, ez, izaera ezberdineko pertsona eta, ez, erakundek parte hartzen duten, eta hoien arteko demokrazia nola antolatzen den. Hoi ez da gauza erresa, ez, baino, badaude formulak eta badaude adibideak eta, ez, saiakerak eta batzutan ondo funtzionatzen du, bestetan ez hain ondo, baina, bueno, ez, egin beharreko lan bada. Eta bestea da, non, ez? Euskal Herri osoan egin daitekeen zerbait da, gero ikusiko dugu uste dute, ez? Gainera, gero esperientziak eta, ez? Bai, mai ingururako eta azokarako pentsatzen egon ginenean, pentsatu genuen guazen erakustea, Euskal Herri osoan hau egiten ari dela eta, ez? Errealitate bat dela. Hau ez da gaurko esperientzien mapa. Hau da, olatu kopek, ez? Azkeneko 4-5 urtetan, landu dituen proiektuen mapa. Hor daude, ez naiz sartuko gehiegi, baina guri tokatu zaigu olatukopetik, ez, eta olatukopetik eta olatukopeko kooperatiba ezberdinei tokatu zaigu, ez, Euskal Herriko lurralde guztitik, ez, lanean aritzea, eta tokian tokiko baldintzen arabera proiektuak, ez, nolait, tokiko garapena ikuspegi kooperatibo batetik, ez, egiteko proiektua garatzea, ez? Nolabait esaten dioguna ere ekosistema sozioekonomikoak edo kooperatiboak martxan jartzea oso ikuspegi ezberdinetatik eta baldintza eta ez aukera ezberdinetatik. Hor dago mapa bat tartean ere herri kooperatiben tresna agertua eta mapan kokatzen hasi gara, baina ulertzeko izan ditugu prozesuak batzutan udal batekin, ez, informazio eta, ez, aholkularitzako bulego bat martxan jartzen saiatzea eta, ez, bide bat egitea, ergaran, adibidez, izan dugu herri kooperatibak martxan jartzea, baina ikusiko zute, aginan eta bar, izan dugu ere, ez, tokiko sujetu kooperatibo eraldatzaile bat laguntzeko, ez, eskaera Lizarraldean denendakorekin, izan dugu politika publiko bat aplikatzeko eskaera Pirineo, ez, Nafarroako Pirineoan, Nafarroko gobernuak eskatuta, baino, ez, Pirineotako eragileen mailak eskatu ziolako Nafarroko gobernuari aizue, hau abandonatu dago, despoblatzen ari da, ez, etorkizunik ez dauka lurralde honek, zer egin eta han bukatu genuen gero kafean kontatzeko, baino,
ez, edo Ipar Euskal Herrian momentu honetan elkargoarekin batera egia lanketa bat egiten Ipar Euskal Herriko olatukop sortzeko. Beste izen bat izango du, agian, baina nolabait simplifikatzeko, Ipar Euskal Herriko olatukop, ez? Han baduelako kooperatiba, badagoelako ekonomia sozial eraldatzailea, baina saretu gabe dago. Orduan, eskaera hori ere aurre egiten ari dugu. Horregatik, non hori, guk Euskal Herria hartzen dugu marko bezala, guretzat oso garrantzitsua, baukagu harreman asko beste lurralde batzuekin, Katalunian atzo ikusi zen bezala, baina baukagu erronka bat ere ez kohesio aldetik eta hemen ikusten ez dute grisagoa den eremua da Euskal Herrian despoblamenduagatik edo tasa sozioekonomiko negatiboengatik arazoak dituzten lurraldeak. Euskal Herria erdia arazo despoblamendu edo sozioekonomikoki zaurgarria den eremua da. Horrek ez du esan nahi, Gipuzkoan, adiez ni oarsoaldeakoa naiz, eta Gipuzkoako ekialdea ez denik ere eremu zaurgarri bat, oso eremu zaurgarria delako, desindustrializatua eta bar, ez? Baina, hau da, gaindegiak udalbiltzarekin batera egin zuen zera bat, lanketa baten emaitza, eta ematen digu imagin bat ere, esateko, ostra, zenbat lan daukagun egiteko, eta zenbat jende beharko dugun lurraldetan hori egin beharko duena, ez? Hori delako ere gure beste asmoetako bat, ez guk egitea zuzenean, baizik eta orduan, pixka bat genealogia labur bat, herri kooperatiben ideia ere nundi datorren, nik, hau oso ikuspegi partikularra da, osea da, nik egin deten genealogia, inork ez dulako igual sistematikoki landu edo, bada lanketarako eremu bat. Nik lehenengo aldiz herri kooperatiba hitza erabili nun Igeldon. Igeldon nekazal kooperatiba denda bihurtu zutenean, forma juridikoa nekazal kooperatiba mantenduz, baino denda bat martxan jarriz, han nola herria, Igeldok herria izan nahi duzun, esaten zuten, hau izango da, herriko kooperatiba, herri kooperatiba. Nik hor daukat lehenengo zea, ez? Gero bigarrena Uztarrotzen Pirineotan, Pirineotan Uztarrotze da mikroherri bat, baino oso bizia bere aldetik, eta ez daukate, osea, denda bat behar zuten, baino IBEA iruditzen zuten, denda behar dugu, baino, gu behar duguna herri kooperatiba dena egiteko hemen, hemen bizi nahi dugu, eta hola pixka modu oso, irekian edo horrela planteatzen zuten, eta orduan, hortik Pirinoetan egiten hasi ginen lan horretatik, udalbiltzarekin batera, auspotu izeneko programa batean, eta egin behar izan genituen bidai guztietan, eta bazkari, eta gauza guztietan nik uste hasi zen forma hartzen herri kooperatibaren ideia. Ikusten genulako eremu ezberdinetan behar berdina zegoela. Komunitate batek behar batzuk zitula, askotan denda eta ostatuaren bueltan artikulatzen ziena, baino ikusten genuna, ostras, denda bat martxan jartzen bada, igual gauza gehiago egin daitezke ere, dendarekin batera. Eta hor ja, horrei forma pixka bat eman zion Gorkak, etzin publikatu genuen, gero nik argian artikulo bat, gero hemendik ere usurbiletik noauan publikatu zuen, alaznek zea bat, artikulo bat, ez dut ikusten. Alaznek artikulat horri segika, eta pixkat, autobetetzen den profeziaren teknikarekin, forma ematen jungea. Eta hola da, teknika bada, autoprofezia teknika bada, eta erabiltzen da asko, eta normalean gaizkiak erabiltzen duen teknika bada. Orduan, hortik Leire Gorka eta Irugon artean forma ematen junginen, gero, herri bizigune proiektua landu genuen kofabrikan, Bakaikuko proiektua gero ezagutuko dezutena, igual izan dela, lehenengo hola sistematizatzeko, aukera handi eman diguna, Nafarroan Deierriko ostatua ere, herri kooperatiba bada, orain aginean ere lantzen aizaztena ere herri kooperatiba da, eta publikazio bat egin genuen, gero erakutsiko dizuedana, ikusteko egin dugun sistematizazio edo lana. Badaude beste proiektu batzuk ere, agian gure eskema honetatik kanpo ere, baina herri kooperatiba forma hartzen ari dutenak, eta behiekin hitz egin da ere esate duten hau herri kooperatiba da.
Orexako prozesua, 3 kooperatiba ezberdin, baina 3en artean herri kooperatiba bat sortzen dute, gaina hegemonikoa, ez? Atzo hegemonia hitz egiten zen, Orexakoa baino kooperatibismo hegemonikoa horik ez dago, Goizukop, ez? Herri kooperatiba gasolindegi bat, Goizuetako gasolindegi kooperatiboa izan zen, lehenengo, gasolindegi bat behar zutelako, beharra gasolindegia zen, baina gasolindegia ondo doa, eta orain eraki utena da, zaintzarako zerbitzu batzuk ematea, barrunen salmenta egitea, nolait ematea gasolindegiari, estatutuak zabaldu dituzte, baina gasolindegiari eman diote forma bat herri kooperatibarena. Edo netzat, ja eskualde mailan, eta beste salto batean, adiez biziola bada herri kooperatiba bat, ez? Bere zeakin, baina nolabait ulertzeko, ez? Orduan, zer den herri kooperatiba bat eta, badago zea bat, ez naiz, hain naiz esplikatzen zer den herri kooperatiba bat, bale? Baina jasota daukagu zer den herri kooperatiba, herri auzo, eskualde, lurralde batek beharrezko dituen edo desira kolektibo bat diren proiektuak sustatu eta zerbitzuak eskaintzeko herri egitura sozioekonomiko bat da, bale, hor daukazute, bale? Ez naiz gehiegi sartuko honetan nahiago betelako erronketara joan. Herri kooperatiba batek izan behar du lehen esan deguna. Aktibatu behar ditu herri bateko eremu ezberdinak, eremu publikoa, herritarrak izan behar dute, erabiltzaileak, atzo agertzen zen erabiltzaileen eremu horrek izan behar du nolabaiteko pisu handia, eta langileek ere, eta lanaren burujabetzaren ikuspegi batetik ere, langileek ere parte hartze espezifiko bat izan behar dute hor, eta hor ikusten dut nik, eztabaidarako gaia eta batzutan, bai eztabaida politikorako eta batzutan ere agertu daitekelako egoera ez daukagula langilerik, gure ideia marabilloso hauetan lana egiteko atzo agertzen zen, hori. Agian, hau da bide bat ere, hainbat langile gure lurraldeetan daudenak, lan prekarioetan daudenak ere, kooperatibaren parte egiteko, lanean jartzeko eta lanaren bitartez, bai, komunitatean toki bat egiteko, baina bai lan duinera ere bidea egin alizateko. Eta agian hasieran ez du oso argi zer den herri kooperatiba bat, baina herri kooperatibak eta lanak berak sortu dezake politizaziorako bide hori. Ze normalean horrelako proiektua sustatzen ditugunak politizatutako eta militantziatik gatozen jendea gara. Baina hemen lana ingo duten jende asko agian ez. Baina agian izan daiteke ez, politizaziorako eta lurraldeari atxikitzeko eremu polit bat. Baukazute hau interneten ez dugu ekarri paperean ez, ez geneukan ez, eskura. Baukazute interneten hor deskribatzen da ez, egin dugu lan deskriptiboa, zertarako den eta bar, nik esatea prozesu luzeak direla, orokorrean, ez, ideia agertzen den momentutik gauzatzen den arte prozesu luzeak direla, pauso asko eman bar direla bide horretan, ez, talde eragile bat behar dela, horri garrantzia desente ematen diogu, lehen aipatu dituten proiektu estrategikoak, ez, zerri erantzungo diogu. Batzutan da estrategia ikuspegi batetik eta kasu gehienetan gertatuko da behar oso identifikagarri batetik, ez, azkeneko denda itxi dute, edo ez dakit, edo energia komunitate bat sortu behar dugu, ez? Energia komunitate bat bihurtu daiteke herri kooperatiba bat. Askotan daukagu oso ikuspegi redukzionista eta sektoriala. Eta horrelako tresna sortzen ditugunean lurraldean zehar, guazen ematea pixka bat, gaitasun gehiago tresna hauei. Orduan, gero komunitatearen lanketa, komunitatea landu egin behar da. Komunitatea gaur egungo gizarte honetan ez dago normalean bideratua edo prestatua horrelako artikulazio lan luzeak, iraunkorrak egiteko, prestatu egin behar da, formatu egin behar da, eta gero tresna bera sortu behar da. Eta hemen aipatzen duna, bazkietza kanpainarena eta hau ere oso garrantzitsua bai sozializaziorako, baina bai legitimaziorako. Herri kooperatiba batek gero eta bazkide gehiago izan, bakaikuko kasua, bakaiku ere da hegemonia kasu bat. Ia herritar guztiak dira bazkide, gero esplikatuko dute. Edo bentsat etxe bakoitzean pertsona bazkide da. Orduan hori garrantzitsua, baina gero hemen ez dena agertzen, eta nik uste ere garrantzitsua dena da,
behin sortuta ere, ez, estrategia bat eduki behar dutela, ez, hauek, hau da, bide horri bat, ez, behin sortuta, emango diren urrengo pausoak, ez, garapena, beharrezko bideak lantzeko. Eta hau kontuan izan da, ez, eta erronketako bat bidea bera dela, ez, eta nolabait, prozesu konplexu eta luzeak direla kontuan izatea erronka bat da, horrek eskatzen du ere laguntza, ez? Norbait lagundu beharko du prozesu hau, laguntzeko sujetua izan daiteke udal bat, baina laguntzeko sujetua izan daiteke tokian dauden kooperatibak, ez? Toki batean daudenak, edo komunitatea berak daukan gaitasuna, baina laguntza beharrezkoa da, ez? Bai, nolabait, prozesua bera denboran garatzeko, eta bai, kanpoko aholkularitza bat behar denean juridikoa edo prozesua bera gidatzeko, hori ere bideratu ahal izateko. Eta nork egiten du, ez? Hor atzo agertu zen, gero nazute galderetarako, baino nor arduratzen da honetaz, Euskal Herri guztian hau martxan jarri laguntzeaz, eta ez dago, momentu honetan ez dago hori egiteko nolaiteko egiturarik. Eta nik uste beharko litzake. Guk Olatukopetik eta ez, Olatukopeko kooperatiba batzuk horrelako prozesuak egiten ditugu, baina oso bakarrik sentitzen gea, eta ez, askotan esaten dugu, zergatik aigea gu olako erronka bati erantzuten, eta ez dago inor benetan, beste aldean, ez? Hori gertatu zaigu Pirineoan egon geanean, ez? Esaten, guk egin behar dugu hau Pirineoan, guk lagundu behar dugu, ez dago benetan inor, ez? Edo zerbait, ez? Egitura kooperatibo instituzionala badaude, baina daude beste mundu batean flotatzen, baina, bueno, hori ja geroko ere. Gero, eta bain erronken zerrenda batekin bukatukoet. Nik uste hori, ez? Nork egin, ez? Prozesu hauek, nola finantziatu prozesu hauek, ez? Da erronka oso garrantzitsu bat. Horrekin batera, bai sorrerarako, baino bai gero kontsolidazio eta ez? Eta nola baite desarrollo konplexu estrategikoetarako, ez? Kudeak eta aurreratuko tresnak ere, ez? Kontuan izatea, ez dela bakarrik sortzea, baizik eta gero egitura konplexua kudeatu behar die, eta ez, bai, pertsona aldetik, komunitate aldetik, ez, proiektu oso ezberdina garatu behar dituzte agian, eta hori guztia nola kudeatzen da. Hor baukau erronka bat. Kasuak sistematizatzen jarraitzea, zen, bueno, kasuak ari dire lantzen, eta horiek sistematizatzeak nik uste emango digu tresna oso on bat etorkizunean hobeto egiteko prozesu hauek. Zen ari gera, batzoi eskerra, bakaikukoi eskerrak, aginakoi eskerra, esperimentazio eta akzio prozesuetan, eta nik uste prozesu horietatik ikasteak lagunduko digu. Gero, aipatuetena komunitateen aktibazio eta konpromisorako gakoak aurkitzea, ze gako mugitzen dituzte horrelako prozesuak, eta ze gakoen baitan antolatu ditzakegu. Erronka juridikoak atzo agertu zirenak, arazo bat daukagu, bat zatiketa administratiboarekin eta beste bat ere ez daukagulako tresna konkretu bat hau egiteko, baina, bueno, da, arazo eta aukera, moldagarritasun horrek ere askotan ematen digu aukera, agian oso prefiguratu ez dauden gauzak ere pentsatzeko. Netzat bat oso garrantzitsua eta da lanaren burujabetza erdigunean jartzea, atzo agertu zen, esan erabiltzaileen komunitateak, behar batzuk eta adierazitzak, eta hori ere beste erdigunetako bada, baino arrisku handia daukagu, lanaren burujabetza kontuan ez badaukagu, kontsumo kooperatibismoaren parte txarrenak ekartzeko herri kooperatibaren modeloran, nun erabiltzailea herritarra den langileen patroia, ulertzeko, errez ulertzeko, hau da, herritarrak behar badute, kontratatzen dute jende bat, eta herritarrek behar duten horretarako lan egiten dute, baina da lan asalariatu klasiko bat, eta gu Olatukopen lan asalariatuaren kontra gaude, guk, emantzipaziorako ardaz nagusienatoko bada, lan asalariatuarekin bukatzea, eta horretarako lan burujabea antolatzea, herri kooperatibetan baukagu aukera, agian ez automatikoa, baina bertan lan egiten duten pertsonak burujabetu ditzakegu beren lanaren baitan, baina horretarako formazioa behar da, denbora behar da, konpromisoa behar da, atxekabeak izango ditugu, esperientzia txarrak, aserretuko batzukin, beste batzukin, guzti hori.
Gero, beste erronka badaukaguna pixkate pertain luzera da, herri kooperatibaren ideia politiko hau, ideia juridiko bihurtu, eta Euskal Herriko lege ezberdinetan sartzea, Euskal Herrian 3 lege ditugu, Frantziako legean badago, STIC forman, ikusi beharko litzake, Frantziako estatuan zer aldatzeko gaitasun gutxi daukagu, baina, bueno, ikusi beharko litzake, balio duen, moldagarria den, baina Nafarroa eta EAen aukera erreala daukagu hau legera eramateko. Ikusi beharko guz estrategia eraman horretarako. Beste erronka bat, herri kooperatiben ideia oso landa eremua, despopulazio arazoekin lotutako eremua, horrelako eremuetan egin dugu batez ere, edo horko behar urgenteetatik edo datorren zerbait da, eta erronketako da ikustea hau, auzoetara eta hirietara ere nola eraman daiteken. Gero, analizatzen badezu edo zein hiri edo herri handi, ikusten duzu auzoetan zerbitzu falta, herrietan dagoen zerbitzu falta berdina dagoela, zerbitzu falta horrek kohesio sozialean kriston eragina daukala, orduan tresna balio ezake auzo baterako. Edo hiri batean sektore konkretu baterako ere, baina hori lantzeko daukagu. Eta eskala hartzeko estrategien beharra, hau oraindik oso esperientzia txikiak, atomizatuak eta urrunak ditugu, baina hau honek eskala hartzeko nola egin barko genuke. Herri kooperatiba handiak sortu, Euskal Herri mailakoak, ez dakit, galdera da. Herri kooperatiba horien arteko saretze bat, edo bigarren graduko zerbait, ez da, die galderak, eta erronkak, oraindik ez duguna gehiegi zehatu, baino, honek eskatuko dulako ere eskala zabaltze hori. Eta gero, azkeneko bi erronka nagusiak, eta ja, bukatzen da, perfecto. Eta hola botatzen ditut, baino da, bat, herri kooperatibak denontzat izan barutela, bai erabiltzaile bezala, baino bai langile bezala, gure gizartean dagoen edozein pertsonak izan behar du, eta herri batean, herri kooperatiba sortzen herri txiki batean, herri horretako pertsona guztiek, eta pertsona guztiek izatetenean ere da, invisiblea dien pertsonek ere, parte hartzeko eskubidea izan behar dute, eta herri kooperatiba berak izan behar du ardura pertsona horiei toki bat egitekoa, bai lanaren bitartez edo bai erabilpenaren bitartez. Energia komunitateetan hitz egiten da, energiara irisgarritasunaz eta hori, baino denda batean ere, edo estatu batean. Eta gure lurraldean gertatzen den kuestio garrantzitsu bat, eta da, utxi gelitzen ari diren lan eta eremu guzti horietan, pertsona migratuak ari dira lanean, eta ez ditugu rekonozitzen herri kooperatiba hauek edo herrigintzan sortzen dien proiektuen sujetu gisa. Eta gutxiago langile burujabe gisa, orduan horri eman behar diogu espazio handi bat. Eta bestea da, erreleboaren krisia, atzo nik nire galdera batean eta aipatu nuen, baina nahi kezka handiena sortzen ditena eta antxietate puntu bat ere sortzen ditena ikusten detelako errelebo krisi izugarria datorrela Euskal Herrira, abestruzarena egiten ari garela, egunero ikusten ditugu prentsa lokalean, itxi dute ez dagize taberna edo itxi dute ez dagize denda, eta hau ze pena. Eta hori dira gure bizitzaren ardatza dien elementuak, eta galtzen ari gara eta ez garari ezer egiten horiek mantentzeko. Toki batzetan oso nabarmena, azken denda. Baina nik San Marko pila erosten nuen pasteldegia itxi zuten lehen urtean, proiektu bideragarri bat, bideragarria ekonomikoki, incluso bizitza proiektu bat eraikitzeko eremuat, eta itxi egin zen. Zer daukagu horren atzean? Daukagu jabetza, jabetza pribatua, eta oso zaila dela, daukagu lan desiragarria zer den gaur egun, era deskokatua. Lan desiragarria da, bat ere betetzen ez nagoen lan seguru bat. Hori da lan desiragarria momentu honetan. Ez zure komunitatearentzat edo lurraldearentzat egiten dezun lan bat, izan polita edo izan batzutan astuna. Eta lan horien banaketaz eta ere hitz egin barko litzake. Baina herri kooperatibak izan dezaketen azken funtzioa, edo funtzio oso garrantzitsua da, erreleborako prebentzio tresna bat izatea. Eta herri batean errelebo bat egongo da ez dena beteko,
herri kooperatibak hartzea negozio hori eta mantentzea, jendea kontratatuz negozio hori mantentzeko, eta gero ikusiko dugu, ez, hori herri kooperatibaren barru gelditzen den, edo denborarekin hori ematen zaion beste forma juridiko bat, bere bideragarritasuna eta jarraikortasuna izan dezan, ez, baina uste dela izan dezaken funtzio estrategiko garrantzitsuenetako bat, eta horrekin bukatzen dut, bale? Osea, erronkak mahai gainean jarrita eta galderei erantzuteko prest. Bai, eskerrik asko, bainat. Bueno, hasieran eskerrak ematen urtu zara, eta, bueno, atzo aritz nire nakideak aipatu zuen hasieran, baina, bueno, errepikatu nahi dut. Kortesiaz berriro, bainatek berak baizuk, eta, bueno, Ariandek Areagak ere, ikastaroan hitzaldia emateaz gain, diseinuan eta prestaketan lan izugarria egin dutela, bai gurekin eta bai beren aldetik ere. Eta bestetik baita ere gogoratu, horren etorri zait, urtero bezala jardunaldiko edukiak edo bilduko ditugula jakinen udazkeneko zenbakian. Eta horrekin ja norbaitek iruzkinik edo galderarik badu, horren txaukera. Ez dakit beste inor nahi dune. Bueno, eskerrik asko bainat. Atzo aitortzea buruz da, zoze, itzaiten aitu ginen. Lehenengo bat uste eta aitortu beharra daula itena izaten lan ikaragarri hau. Petxatzen egiten batematek goitik behituko balu. Zeintzuk dian konpondu edo aurre egin nahi ditu zuen erronkak. Eta zeintzuk dian zuen medioak, parre egingo lukela. Unegarre egiten da. Bai, honegarre. Sinismen badago hemenatzen. Hortik hasi nahi nun. Eta gero, hitzaldian puntu bat esan dezu, herri kooperatiba esate hutsak zerbait mugitzen du. Ez? Atzo igual gehiago eginean, idazkariak orata bera eta nola herri erakundeak nola txertatu guztiontan, da igual preokupazioa gehiago sortzen dit aktibazio komunitario honek, zuek zaudeten toki ezberdinetan, esperientzia ezberdinetatik, nola lortu komunitate hori aktibatzea, nun daude gakoak, okurritzen zait, nun dago herri mugimendua rekiko lotu daitezken espazioiek, atzore hitzeiten nahitu ginen militantzia eredu berriei lotuta egon behar du hasierako talde eragile horrek, ze aliantza sortu behar dira tokian toki dauden herri mugimenduekin, segurazki hortik abiatu behar da, gero ja irekitasun maila zabalago batea iristeko, ez? Nola ikusten nahi zeate tokian toki komunitatea aktibatzeko gakoak edo nun egon daitezken, bai? Bai, justo hori da atzo botatzen genuen erronketakoa lantzeko, ez? Gako horiek identifikatzea zen, ez dugu identifikazio lanketa hola ez oso esaustiborik egin, gehiago izan ditugun elkarrizketak. Hasteko, egia da herri kooperatibaren ideia konturatu gea zerbait oso primarioa edo ukitzen duela, zen berehala sortzen du interesa, eta hori ez zaigu gertatzen orokorrean, ez? Kooperatibismo eraldatzailea, ekonomia sozial eraldatzailea, hori, ez, maila aurreratuko, ez, engantxea sortzen du, baina herri kooperatibak bai. Zergatik, hori aztertu egin barko da. Segurazki, eta aztertu agian da, azterketa benetako bat egitea, zen aurkitzen ari igual tresna batekin, ez, edo ideia batekin, benetan irisgarritasun asko handiagoa eman diezaiokena egiten dugun guzti honi, ez? Orduan ondo aztertzea interesgarria izan daiteke. Baina gauza, ez, anedota bat, baina nik argian publikatu nunean, ez, artikuloa, herri kooperatiben denbora dator, ez, gerezien denbora datorren logika horretatik, autoprofezia. Berehala, ez, agurtzan deitu zian hemen bere bulegora etortzeko, ez, zer da hau herri kooperatibarena, eta ez, interesa sortzen du alde horretatik, baina gero ez, komentatzen aurten ikasturte honetan bereziki mendialdean ibiligea. Mendialdea da Leitza, eta, 10 herri, die mendialdea, Nafarroako, ez, mendiko
10 herri eta ez da izan bat kontzeju, uste 30 bat kontzeju edo zerbait diela. Eta han, Leire eta biok jungeanean formazioak ematera, ez, horrelako gaiei buruz, askotan jungea igual gai konkretu batekin eta ez, baina konturatu gehan gauz, juten geha beldurrarekin, zen ez edo, guaz, ez, gure harrikada honekin, ez, larraulea, eta aber larraulekoa ize kontatzen diegun, ez, kontatzen diegu eta berehala ulertzen dute, ez, konturatu geha, ulermen hau automatikoa dela, agian da beharragatik, eta bai herritar eta ez, nolabait antolatuta dauden herritarren aldetik, eta bai kasu horretan udalgintzatik ere, eta hori atzo Aritzekin etxera bueltatzen komentatzen genuen, zergatik Nafarroan udalgintzak erresago ulertzen du herri kooperatibaren ideia Gipuzkoan baino. Estrukturalki Nafarroko udalgintzak askoz errekurtso gutxiago dituelako. Eta orduan ikusten dutelako, horrelako tresna bat oso beharrezkoa daukatela herrian egin nahi dituzten gauzak egiteko. Ez beraiek zuzenean, baizik eta beraiek parte hartuta beste tresna juridiko batekin, ez? Hor gako batzuk, ez? Eta netzako beste gako garrantzitsuetako, gako garrantzitsuetakoa da beharra, behar aktibatzailea, ez? Ze beharrek aktibatzen du. Hori bakaikun ikusien bezala oso argi, beste kasu batzuetan ez da hain argia edo beharrak badaude, die zaintzaren eremuan, ez? Beharrak badaude, baina horri nola erantzun, ez da hain simplea eta ez da hain erresa, ez? Baina, zaindu leitza ez, hemen daude, gero azalduko dute, baina zaindu leitza diez horretan dabil, zaintza eta elikaduraren uztarketatik, ez? Herri kooperatiba, igual ez diote deitzen bere buruari, baina herri kooperatiba da, ez? Orduan, aktibazio horien nola iteko jasoketa sistematiko bat, igual egin barko genuke. Horrek ematen dizkizu pistak, beste toki batera zoazenean, identifikatzen saiatzeko, egon daitezkeen beharrak, edo behar horiek adierazita, mahai gainean jarrita, tokian tokiko komunitate eta herritarrek ere esateko, bai, esanet, hau, nolait, identifikazio lan hori errezteko. Eta gero beste bat, baina ja komplexuagoa eta beste aktibaziorako gako bat, netza da, ja aktibatu dena aprobetxatzea. Eta netza, Euskal Herriko energia komunitate guztiak herri kooperatiba izan daitezke. Badira, gainera, nola egiten dugun 3 esparru horien eremuan, nola landuen, komunitatea lantzearena, energia komunitate guztiak ezen denak ez die komunitarioak, baina, ikuspegi komunitarioa txertatzen duten energia kooperatiba guztiak herri kooperatiba izateko baldintzak dituzte. Juridikoa, seguraski estatutoak zabaldu beharko liake, baina ni azken hilabetetan egon naiz estatuto murritzak zituen ekiola ereduko kooperatiba baten lanketa estatutario eta estrategikoa egiten, eta bain herri kooperatiba da. Baditulako, transizio ekologikorako herriko eragilea, kooperatiba hori da azpeitin. Hola da. Orduan, dagona aprobetxatu eta daukagu kriston aukera, hor, bakarrik nork erantzuten dion horri, oain sortu die diru laguntzen bitartez Gipuzkoan adiez 50 energia kooperatiba, eta horien jarraikortasuna, zer? Ezin dugu aprobetxatu denekin ez, baina batzuk esango digute, gu kooperatiba sortu egula, igual gauza gehiago egin ditugu gure herrian, kooperatibaen bitartez. Ez da, aprobetxatu dezakegun eremu bat, aktibatua dagolako, neurri batean. Eta azkenatan etza garrantzitsuena da, nik bota ditute, bi, azkenekoak. Bat, baina aldea bukaeran aipatu egituanak, bada lan duinaren bitartezko, herri kooperatibaetan lan egitea lan duina izan dadila, eta lan duin hori desiragarria izan dadila herri horretan. Osea, herriko kooperatiban lan egitea izan dadila aspirazioa, berdin duzu ikasi ezun. Osea, nina herriko kooperatiban lan hain, perfecto. Hori bilatu beharko genuke. Eta hori gai horretarako nolabait irisbidea ematea edozein pertsonari. Zen Nafarroan aurkitzen duguna da, horrelako herri kooperatibek egin barko dituzten lan guztietan lanean dagoen jendea, migratzailea dira. Osea, tabernak, zaintza, basolanak,
lan guzti horietan pertsona migratuak ari da, orduan herri kooperatibetan, lanketa hori egin barkoa. Orexako kasua pixkat ere, ez puntu hori badu, Orexako ostatuan Orexako pertsona batek lan egiten du, eta beste langile guztiak zera dira, pertsona migratuak identifikatze dutenak Orexako ostatuan lan egitea, beste dozein ostatun lan egitea, baina hobea dela. Kondizio hobeak ematen ditulako, eta etorkizuneko proiektu bat ematen duelako. Eta hori esan digute, orduan, hor badago eremu oso bat. Eta azken aktibaziorako esan herri kooperatiba batek salbatzen badu nire herriko pasteldegi hori itxizena, nire urteko diruaren 110%. Ez da, gure identitatearekin eta gure egunerokotasunarekin lotzen ditugun espazio asko galtzera goaz, datozen urtetan. Eta herri kooperatiba baldin badie gai, horiek nolabait mantentzeko batzuk, behintzat, lortuko duten legitimidadea da izugarria. Orduan, hortik pista batzuk, enakoitz? Bueno, norbaitek, bai, erantzun laburra eskatzen duen galdera labur bat. Zigar nintzen esaten ez nuela ponente okulto horietako bat izan nahi, beraz. Galdera ingoizut bestei gabe. Ekarpena lehenengoa da, diruzkina. Asko gustatu herri kooperatibaren noski baietz. Baina pixka bat nola planteatu duzun, olatukopek ze testu inguruan kokatzen duen, eta nola planteatu duzun planteamendu estrategiko bat, zertaragoaz, gure materialtasunen buru jabetza berreskuratzea. Nik horreri trantsizioko sozialaren elementua gehituko nioke, eta kooperatiba gintzatik ari bagara, eta nolabait ekoizpen bitartekoen berjabetzari garrantzia ematen badiogu, nik trantsizioko sozialista inkluso gehituko nioke, ez? Hor, zerumugat badugu ez bakarrik kooperatibismoak, baizik eta herri honetako espresio ugarik. Gustatu zaita asko ere, hau kokatzea nolen artean izan daiteken bat, egon daitezke gero kooperatiba sektorialak, eta gu kooperatibismotik planteamendu egiten dugu, baina seguramente herri mugimendutik, mugimendu antirrazistatik, udalgintzatik, beste nola asko egon daitezke, eta gero sujeturatzailena ere bai, asko. Gustatu zait planteamendua, eta uste dut, marko horretan, hasi gaitezkela, hemen gaudelako unibertsitatetik, jankintzatik, kooperatiba gintzatik eta bar, marko horretan ja, herri bezala estrategia batean pentsatzen, ez? Igual atzo, hausnarketak egon zialako, baina horrek noruntza garamatzen, edo eraman gaitzaken, pixka bat, nik uste dut iruki horrek laguntzen duela. Eta galderak dira, bat, sakontzerik baldin baduzu, nolabait hiri testu inguru batean, honek ze forma ukil, hori erantzun luzekoa da? Hori ja bere kontua da, galdera? Egin galdera, Sakontzerik baduzu, zerronka ikusten dituzen gehiago hiri testu ingurara horrelako egitasmo bat eramateko, eta bigarren ez dizut egingo. Bale, eta erantzute dut ere azkar lehen egin den beste galdera bat, eta herri mugimenduarekin zer, ez? Nik ikusten dut herri mugimendu klasikoa ez dagoela honetan, momentu honetan, klasikoa esan nahet, historikoki ezagutu eguna, naiz eta printzak eta ikusten dien, eta printzak ikusten ditut, bi tokitan, eta batzuk ezagutzen duzu, biek ezagutzen dituzu, bat, transizioeko sozialistaren inguruan ikusten dut aktibatu dela behar bat, eta behar horretarako prestutasun handia dago, oraindik ez du horre forma bat hartu, baina badago, energia komunitatean ardatza izan daiteke bat, baina enpresa berreskuraketarena, Mekanerren kasuak sortu duen, gora bera dialektiko guztiak, ematen ditu puntu batzuk lanerako. Eta bestea da auzoetakoa. Auzoak zerbitzurik gabe gelditzen Euskal Herri osoan ere. Herri txikiak bezala. Prozesua oso antzekoa, ustutze bat dago. Sartze bat, ustutze bat, auzoak ez dira ja eremu komunitario, baina auzo elkarte pila baitu Euskal Herrian. Eta auzo elkarte hauek oso ikuspegik zentratua daukate. Kontua ez ditugula askotan inoiz eraman eremu sozioekonomikora. Baina agian lanketa pixka batekin ikusi ezakete eremu sozioekonomikoa ere auzoaren auzoetan hobeto bizitzeko espazio bezala. Azkar erantzun da, baina... Eta eskertuta. Bai. Irikua, eta namazu gero isertzen gaz, Nik hiritan ere esango nuke eta ez deu landu, baina nik uste feminismo, antiarrazismoko kolektibo guzti horiek ere klabe diala, batez ere zaintza eremua,
kooperatiba bilakatu liteken bezala gaur egun feminismotik eta antirrazismotik da hori lotzen. Orduan nik uste hori ere oso estrukturatzailea dela, eta esango nuke, hasta feminismotik, agroekologiara, trantsizioko sozial horta ere, hurbilpen natural bat gertatzen nahi dela. Orduan, niretzako hiritan, momentu honetan antolatutako kolektibo handienetako bat feminismoa da, bere erreakzionarismo guzti horrekin, uste dela niretzako hirugarrengo klabia dakatela oso garbi. Bueno, eskerrik asko. Bai. Bueno, denbora ezpata bada, eta jakin jardunaldeetan badaukagu fama, irabazia ondo kudeatzen dugula, eta bueno, ez dugu altxor hori gaur goizean galdu nahi bat, hala ere eskerrik asko Beñati eta denoi ere. Orain orduan pasako gara, lehen solasaldira, lehen esan dizudan bezala, Leire Udabek gidatuko du, eta, bueno, besterik ez. Nasu moldatzea, no? Biratu zazu. Bale, ja denbora zuztet oso larri eta, bueno, gaur etxeko lan zaila jarri digue bai nei eta bai parte hartu behar den guztia, denbora oso mogatua dakaulako, desente zentratu berko dugu, gero, bueno, aprobetxatuz, proiektu bakoitzan izaeran baino, pixkat galdera konkretuagotan sartuko gea gaur, pixkat, azkenean jardunaldi hauen kontestu guzti horrei, hobeto erantzuteko edo zuzenean erantzuteko. Hasi baino lehen hola beste bi apuntetxo, batetik eskerrik asko etorri zehazten proiektu guztiai, nik uste eta atzo igual etzala inbeste atea, baina proiektu guzti hauek aurre ateatzeko denbora ezinbestekoa da, eta ekonomia feministak argi uste egun bezala, bizitzak erdegunean jartzeko gako hontan edo helburu handi hontan denbora ezinbestekoa da, eta proiektuetan badakigu denbora ez dakit urria, baina asko apresiatze deun gauza bada, askotan ez dakauna, eta aurrenengo gauza eskerrik asko, eta hemen eotegatik eta denbora hori guri eskaintzagatik. Gero, bigarrengo apunte bat atzok, Aitor Bengo etxeak intzuna aurkezpenean gero bukaeran etziolako aukera eman, baina guain Beñatek aipatu duen herri kooperatiban lan hortan, gezkik bai intzun lanketa juridikoa, eta atzo, erakunde publikotatik ze aukera egon litezken herri kooperatibetan eta hitzeiteko justu gure gidan jasota dago lanketa hori, gezkik indako lana sintetizatu genuen eta hor dago eskematikoki, orduan urrengoan dago, ez? Hola, ez dakit ondo daun, juristak seguruna errepasatu inberko zue, azkenean guk ere ez geha juristak eta baite du gure interpretazioa, baina jakiteko hor da hola, guzti honetan interesa dakanak. Eta beste gabe gaur atzo hainbat elementu komentatu zian, ekonomia, tokiko garapena, lanaz jardun geha, lurraldeaz, gobernantza eta antolaketaz, edo kogobernantzaz esango du, edo gobernantza partekatuaz, feminismoaz, antiarrazismoaz, interkooperazioaz, lankidetzaz. Saiatuko geha igual galdera guzti horiek oso modu ezberdinetan, proiektuen bitartez erantzuten, behiek dialako protagonista, eta enekoitzu bota esun galderai lotuta eta atzo agertu zankezkai lotuta ere, komunitatea edo bestaldea ez, atzo ematezun igual administrazio publikoa egurra sartu geniola, jarraituko deu sartzen, hori argi esango deu, baina komunitatea aktibatuta dago, gaurko proiektutan ustet erantzuna dela bai eta argik ikusikoa, naiz da gero proiektu kooperatiboak izan asko komunitatea da proiektu hauen kasi gehienen sustatzaile indar ernamuina, eta guk esango du baietz ez esfortzu gutxikin, hori ere egia da eta jarraitu beharko deu arakatzen, baina hori azpimarratu nahi genuen hasieratik, komunitatea aktibatuta badago, behintzat
leku batzutan eta pertsona askoen konpromisoa esker. Bueno, pixkat pasan naiz hemen, baina nahi nitu nien apunte horiek, aprobetxatuta mikrofono edo bozgorailua. Hori, lehen Xabik aipatu du, 8 proiektu aurkeztuko ditugu goizian zehar, binakaiokoia, momentu honetan herri kooperatiban maila dakau. Baina, bueno, zea guztiei, proiektu guztiei, nahiko galdera berdinak bota izkieu, pixkat erresteko ere, momentu baten igual errepikako hor gertatu liteke, baina bueno, bai uste dugu proiektu bakoitzak bere berezitasunak daskala, eta bai izango ala berazgarri, bakoitzan berezitasun guzti horiek aurkeztia, batzuk proiektu orokorragoak dira, batzuk tokiko garapenei lotuta, eta beste batzuk elikadura, zaintza bezalako igual sektore edo gai konkretuai lotuta, bale? Orduan, orokorrian, bai jongo gea txandaka, 3 bloke haundin inguruan hitz egiten, bat izangoa gobernantza, komunitate begirada eta begirada feminista eta antiarrazista proiektutan nola aidean lantzen. Bigarrena izangoa zein da lurralde begirada eta lurralde begirada hortan ze aliantza edo ikuste dituzten gako edo nola aidean aliantza horiek proiektu bakoitzak lantzen, 3ko marko horren baitan, eta azkenengoa, bainatek esan duen bezala, gu oso arduratuta gaude erreleuan gai horrekin, eta hori da nolabai galdetuko jauna proiektuai. Proiektu bakoitzak nola ikusten duen erreleuan erronka hau edo lanketa konkretuak iten nahi dian, hau proiektu guztiantzako. Orduan bestein gabe, bi herri kooperatibetako kideak aurkeztuko ditugu, Makaiku Erroketik Landerretorri da, eta Gina Biziberritzetik Alasne, baina aritz ere hor dakau. Orduan, bi proiektuak aurkeztuko ditut, Bakaiku Errok azkenean herritik eta hau ja behaien definizioa dira, eta kalkatukoet, porque garrantzitsua iruditzen zait, behaien ahotsa ere, hola, espreski adieraztea. Herritik eta herriarentzat sortutako kooperatiba da, Bakaiku Errok, elkarlanaren eta auzolanaren bidez bizitza duinak bermatu eta herri bizigarri eta zaintzaile ahalbidetzea nahi duena. Kooperatiba 2022ko otsailean eratu zen, eta Beñatek ere aipatu du moduan, urtebete lehenago herrian zegoen denda bakarrak ixtea erabaki zuen, eta udalak batzar batera deitu zituen herritarrak, eta hori izan zen lehen oinarria. Baina, horretaz gain, Bakaiku herrian, duinkin lan eta bizitzeko, aukera eskaineko dituen zerbitzuak eta baliabideak eskaintzea da asmoa. Eta Agina Biziberritzen dagokionez 2023an sortu zen, Aginako lurraldea eta komunitatea osatzen duten herritar, bazkide, langile eta herri komunitatearen bizikalitatea hobetzeko asmoarekin, auzolana, elkarlana eta komunitatea oinarri izan da herrian sortutako zerbitzu galera eta gabezia orokorrei aurre egiteko proiektu integral bat da, oinarrizko baliabide eta ondasunak hornitzea, ingurumena zaintzea, tokiko baliabideak tokiko komunitatearen beharrei erantzuteko baliatzea, herritarrak ahalduntzea, izaera eraldatzailea elikatzea, saretzea eta elkarlan publiko komunitarioa baliatzea. Orduan, nik uste bi proiektutan behiek definitu dituzte, atzo hitzeindako kasi elementu danak, barne bilduta daudela, eta uste dugu, ez dela kasualidadea. Orduan beste gabe, lehendabiziko galdera bateko koizuet, nahi zuen ordenian hasi. Hori, zein da zuen proiektutako gobernantza antolaketa modu hori, eta horre nola igual islatzean komunitate begira da, lanan buru jabetza, pixkate azaldu proiektuan baitan nola ite zuen, eta bigarrengo galdera ere izango zen behin hori azalduta hori nola barneratze zuen ekonomia feminista eta antiarrazistaren begira da. Eskerrik asko edo, gonbidatzeagatik. Gu xume-xume, gu Nafarra gara, Sakanako herri batekoak, 300 pertsonako herri batekoak, eta gure proiektua, agian horrelako esaldi borobil eta polite den atzean, badago beste errealitate bat, baldintzatzen dena gehiago. Baina, guk, esan duen moduan, behar batetik sortu ginen, gara kooperatiba bat integrala, kontsumitzailena, abiltzailena eta zerbitzuena, eta irabazi asmorik gabekoa. Gaur egun onda 35 bazkide gara, oso anitza da bazkiden perfila,
Eta, bueno, pues hor badaude, pues herritarrak, instituzioak edo udalak, elkarteak eta komertzioak eta denertarik du, ez? Eta herritarren artean ere, pues hori, aniztasun asko. Lau bazkide mota ditugu, alde batetik kontsumo bazkidea edo erabiltzaile bazkidea, basikamente herritarrak direla eta gaur egun erriki dugun dendan erabiltzen dutenak eta erosten dutenak eta horrela, beste alde batetik daukagu bazkide laguntzailea dela udala, eta bueno, horre kapitala eta gehiago jarri duena. Gero, badaukagu ere beste figura bat, oraindik ez dugula erabili, baina bai badaukagula, zerbitzu bazkidea dena eta bai badaukagula, buruan, hor buelta batzuk ematea, gehien bat, ekoizleekin eta lan egiteko eta proiektuan txertatzeko modu bat delako, eta gero beste alde batetik, baditugu bi lan bazkide, eta, bi lan bazkide horiek gaur egun dendan lan egiten dute, uneko 75 jardunaldiarekin edo horrela, turnoka, eta bar. Hor, esango dute, erabakimenaren almenan eta horrela, hor bai daukagula banatuta pixkan Nafar gobernuak bere legeetan jarrita daukan moduan, eta alde batetik daukagu kontsumo bazkidea eta zerbitzu bazkidea, uneko 30ko almen erabakitzea daukala, eta gero beste alde batetik ditugu bazkide laguntzailea eta langile bazkidea direla daukatela uneko 20. Ziurrenik, hau bere garaian den daireke genuenean, korrika eta presak egin genituen, hartu genituen estatutua beste proiektu batetatik, txoratu gintuzten, gertatu zen denetarik, orduan, gutxi gora bera, planteatu genuen, estatuto batzuk, alik eta xumenak, alik eta lehendik erabakiak zeudenak, eta hori prestatu genuen, eta, hau daukagu, gaur egun. Egia da ere, estatuto jai, buelta bat eman behar diogula, esperientziarekin eta ikasi dugun guztiarekin urte hauetan, buelta bat emango diogula, eta gauza batzuk ziurrenik aldatuko dugula bat, ipat portzentai hauetan, eta moldatzeko modutan eta horrela. Orduan, bazkide egiteko, bere garaian, eta gehien bat herritarrei zabalik usteko bidea herritar guztiei eta denak parte hartzeko, erabaki genuen legeak agintzen gehien bat bermatzeko hori. Bazkide gaur egun ez daukate inolako onurarik, oberarik ez ezer ez dendan ez inun, denda herritar guztientzat irikia dago, berdin du bazkide izan edo ez, berdin ordaintzen da, berdin zerbitzu berak erabiltzen dituzte, eta hori dena. Eta hori, gure helburua hori ere bada handitzea, zatik izan zen aste batean lortu genuen San Ferminak eta gure herriko festen arteko aste batean lortu genituen bazkide kopurua, hor geratu zen lanketa, nekatu ginen, eta hor utzi dugu, eta hor indikan badaukagur lanketa helburua da 200era iristea. Baina, hori udazkenean, gaur entzungo diazu pila bat esaten udazkena, ez pentsatzen udazkena herri kooperatiba ditu barko geneak baina, orduan, udazkenera begira, bai badaukagula, biztanleko pulua 350 lagun gara, eta hori, 155 bazkide momentuz. Orduan hori da gutxi gora bera, bazkideen hori. Gero, gobernantza ereduan, hor badago kontseilua errektorea, gaur egun ere, estatutuen arabera 3 pertsona dira, lehendakari ordea eta idazkaria, hori minimoetan jarri genuen, egia da gaur egun beste behar batzuk baditugula, eta egia da ere funtzionatzen dugula kontseilu errektore horrekin, baina bai kontseilu errektore zabal batekin. Beste 3 herritarrek parte hartzen dute gurekin batera, talde motor deitzen diogu, baina kontseilu errektore zabal bada, eta hasieratik 6 pertsonaia gaude, pixka bat kudeatzen, sorrera, eta dendaren kudeak eta egunerokoa, eta guzti horiek. Hor daukagu gabezia bat oso handia eta da denak garela kontsumo bazkideak. Eta langile bazkideak parte hartzen dute, baina noizean behin. Arazo ditugu turnoekin, arazo ditugu gure antolaketarekin, eta bai egia dela horri lehentasun eman behar diogula kontseilu errektore horretan langileak hor egoteko. Eta gero beste alde batetik badago batzarra, urtean bitan biltzen gara, eta hor bazkideak herritarrek daukate bere gunea. Uste dugu herritarrekin eta hor herritar antolatu eta herritar xumen arteko desberdintasun horretan plantatu zenutena, badaukagula potentzial oso handia herrian, baina ez dakigula pixkat martxan jartzen jende guzti hori eta potentzial guzti hori. Eta orduan hor ari gara planteatzen nola kudeatu hori, joango naiz korrika egiten, ez? Orduan, gehien bat hori, nahi dugula ere antolaketa maila hori aldatu kooperatiban, gehien bat herritarrek ere izateko aukera parte hartzeko eta horrela, lantaldeak, pertsona berria gure talde horretan, eta bar. Gero, komunitateari begira,
zer ematen diogun garrantzi? Pues ez dakit, komunitatea berari zeintza lanei ematen diogu hori ez. Komunitateak sortu zuen denda eta komunitateak kudeatzen du. Ez da, denda ez da jarduera ekonomiko edo merkatari jarduera soil bat, pixkat haratago doa, bada herritarren bilgunea, bada harreman sozialak bultzatzeko egune bat, eta bada ere elkarlana sustatzeko espazio bizi bat. Eta aparte zerbitzu ematen dio harri eta kriston zerbitzua. Lanburu jabetzaren inguruan aipatu dut zerbait, ez? Hor ikusiko zenuten malangileak hor ditugula pixkat txokoratuta, ez da horrela, baina egia da erabakiguneetan askotan ez dutela parte hartzen eta parte hartu beharko lukela. Orduan, hau guretzat lehentasuna da, orain kofabrikak eta olatuko opek laguntzen ari digute pixka bat bideratzen, gero planteatzen dudan udazken horretan, marabillas horretan, ordena konponduko dugu eta martxan jarriko gara. Baina bai egia dela, kontxilo errektorean modu eraginkor batean egon beharko luketela, egia da ere beraiek bere lanaren, beraien lana kudeatu eta beraien artean. Hori, gutxinaka hori bai dela gure hori. Eta, gero ekonomia feministarekin eta errantaizi razistarekin, gure baliotan txertatuta, baina egia da, egunerokoan kostatzen zaigula hor txertatzea kooperatiban, eta, ez ziate, ja bukatu zaidan bora. Gure kasuan pixkat azpimarratzeko, oain arte ia zeratu ginen formalki, agina bizi berritzen igual ekimena zendutzen hasi zen 2023an, baino komunitatea indartzen eman ditugula urte asko, ez? Eta auzolana, Eliza Zarra auzolanean birgaitu zen, jendea prest egon laguntzeko, baino genekan kriston saltxa, kulturelkartea, gure elkartea, eskola komunitatea, bakoitza bere jira hueltan, eta, oan sortu dira baldintzak zerbait egituratuago eta komunalago bat iteko, ez? Eta hor falta zitzaiguna zen tresna berri hori, eta hori izan da herri kooperatiba guretzat. Orduan, oantxe bertan zerbitzurik ez daukagu abian, batez ere denda baten beharra ikusten genuen, baina espazio fizikoa bilatzerakoan erronka pila bat izan genitun, eta oantxe gaude egituratuta, ez? Orduan, kooperatiba mailan bai ditugula 3 bazkidetza mota, lehenengoa erabiltzaileena eta pixu gehiena dauka batzaran, 75, gero bazkide laguntzaileak 15ko pixua, eta lan bazkideai 10ko pixua eman genion, baina, oraintxe bertan ditugun bakarrak dira erabiltzaileak eta laguntzaile bezala eraketan bi elkarte sartu zean, pixkat legitimitate hori, genuelako eta nahi genuen erakutsi, ez? Eta hor, aginako Eliza Zarra elkartea sartu zen eta San Praxku Guraso elkartea. Oantxe bazkidetza kanpaina betean gaude, eta helburua bada, etxe bakoitzeko bazkidetza batera heltzea, bidean gaude, oraintxe uste 30 batera iritsiko gehala gutxi gora bera, orduan, hortan gabiltza. Baina gurean gakoetako bat izan da lan postuak behar ditugula. Lan voluntarioa ondo, auzolana oso ondo, baina iraunkorra izan behar badu guzti honek, ez? Eta hor gako bat dakau, lan postuak sortu behar ditugu, eta aldala bertako herritarrak. Baina, hor erronka hori, ez? Familia berriak ere ari dira gerturatzen, despopulazio betean sentitzen du herria, eta nola txertatu horiek, ez? Modu informalean bai, baina herri kooperatiban nola bideratu guzti hori. Eta, katu handekan, zer gehiago, hor beste gakoetako bat izan da auzolana, baina auzolan topagune bezala, ez? Urtetan egiten ibiligea hori, eta 2020an batez ere Eliza Zarrean deialdi bat genuen eta 15-20 pertsona mobilizatzen hasi zian, eta heldu diogu horri, ez? Erakusten elkarrekin, udal brigadarekin ere bai ibiligea eta bar, eta espazio fisiko bat, eta naiztat denboran luzatu den prozesu bat izan, bideak esan nahi bat zeukan, ez? Eta auzolanak lagundu gaitu egituratzen batez ere. Eta gero, herri batzarren kontzeptua, baitaren modu informalean, baina talde motorretikan devoluzio bat egiterako orduan, deitu eta 40 pertsona. 500 biztanlera ez gai iristen aginan, eta, beti konplexioa geneukan txikitasun horrena, baina parte hartzeari begira beharra dagoenez,
gerturatzen ari da jendea, eta hoxe, gero bai, Olatukopek lagundu gintuen bide laguntza hontan, eta 3 kapa nagusi identifikatzeko ariketa oso praktiko bat genuen, simplea eta lagundu gintuen, ez? Talde motorrean 5 pertsona gaude, gazteetatik eta guraso eskola komunitateko kide batzuk, baina gero, bigarrengo kapa batean norbera jarri zan, ez? Eta 15-20 pertsonako talde bat, ez? Auzolana deitu eta laguntzeko zer egin behar den ezan ezkero, etorriko gera. Ostra, ja, beste zendotasun bat. Eta gero, 3. kapan, erabiltzaile edo, babesle puntu hori, baina, karo, hor ja, 25-30 pertsona. Horrek ere animatzen zaitu, ez? Eta, herrian bertan da, papeleo bat zuek egin, baina gu hemen gaude, ez? Eta hori identifikatzean ikuset oso garrantzitsua izan dela guretzako. Eta, gero ja, udalarekin eta guretzako klabea izan da prozesu honetan, eta hurrengo galderan ikuset zartuko gala hortan, baina, lankidetza gertutasunezkoa eta hortan gaude momentu honetan. Gure xede soziala herritarren langileen bizigarritasuna dan momentutik, begirada feminista ezinbestean eduki behar dugu, eta gero eskola komunitateak lagundu gaitula, igual begirada zabaltzea, ez? Eta, egunerokotasunean zerbitzurik ez badaukagu eta kohesio hori pixkat lausotuta balima dago, gian guri eskapatzen zaizkigun gauza daude, ez? Baina, etorri dira Kataluniatik famili bat, gainera bizitzea aurrekin, eta ez dakit, festetan aitortza bat, ez? Eskerrik asko, sinisten dezutelako aginan bizi daitekela, ez? Eta, dea klabe txikiak, baina, eta hortarako, egunerokotasunean dauden eragile horiek laguntzen dute asko, ez? Horri, herri kooperatiban nola txertatu, hor dago erronka, eta, ikasteko gogotxu. Eskerrik asko, bigarrengo galderai eta lotuko jot, zuk momentu baten aipatu ezu espazio fisikoa eta landerren kasuan ere bakaiko arroken kasuan denda ere espazio fisikoa da, bainatek ere azaldu dugu guretzako gakotan, askotan herri kooperatiboetan espazio fisikon bat behintzat badao topagunea da, harremanak hor daude. Eta bigarrengoa pixkat lurraldea ibeira edo lurraldean dituzuen harreman eta lankidetza hortan, espazio fisikoiek lortzeko momentuan, hor badaude beste aliantza batzuk, askotan aliantza publikoak dira, beste kasu batzutan izan litezke igual ez di aliantza publikoak, baizi beste batzuk, baino zuen kasuan bai ez, eta bigarrengo galdera pixkat horti dijoa, ze harreman, lankidetza dazkazuen, ja batzuk aipatu dituzu ez, beste herriko eragileekin eta komunitateekin hori batez ere garatu ezue, baino izan beste enpresa batzuk, izan udalgintza, izan beste kooperatiba batzuk, pixkat aipatu nola dian guaingo zuen harremanak, eta pixkat trukatzeko, jake zu bukatu ezun zurekin hasiko gara lasne, bale? Bale, guretzako olatuko pesagutzea txollo bat, geunden nahiko estankatuta, eta prozesu luzea izan da, eta, karo, herri kooperatibarena, nola da, Suitzako laban baten moduan, ez? Venga, xedean, dana hartu deu, baina lehentasun batzuk markatzen lagundu gaituztela, ez? Eta, Leire bera, Lakariko esperientziatetik, Talaioz bera ere Gorka eta Beñatekin eta bar, eta gero inguruko dendak, gure behar nagusia elkarrekin adostu genuna denda zenez, txara kooperatiba, arrua behan, biztanleri antzekoa, profil antzekoa, igeldoko, ike kooperatiba, bisitak egiten hasi ginen, eta, bakaiko harrok, behaien estatutuak ere lagungarriak izan zian, ez? Baina, hor, Arianekin ere estatutuak errebizatzen, elkarlanekin, ez? Klaro, Nafarroako eredua genuen, baina erkidegora egokitu behar genuen, eta, zaiak erabentzat egin dugu, onartu da, eta, hobetzekoa ere eukiko du, ez? Eta gero, zaindu leitzaldeakin ere hor gabiltza, kide kooperatibarekin, baina guretzako hori, nik uste erakunde publikoei interpelatzea eta batez ere erritmoak bateratzea. Aginan beti ohitura daukagu, ez digute ezer emango, guk egingo dugu, baina hori ez da iraunkorra eta bizigarria, eta nik uste asmatu degula, udalak ere estrategikotzat hartu dulak gaia eta apustu egiteko prest dagoela, ez? Baina, hori gabe, ostra, zaila ikusten dut, ez, prozesu guzti hau, eta zentzu hortan, biko maila deitzen dioguna jarri genuen martxan, eta, dinamika da pixkat, urtean 3-4 aldiz, eta pixkat talde motorrak hartu zuen hori dinamitatzeko ardura edo, herrian ze behar dauden edo zer landu nahi den,
udalari, ez, mai hortan aurkeztu, eta kontrara ere, bai, udalak ekar zitzala, pixkat herrian plazaratu nahi izan guzti hori, ez, eta, bueno, bai talde motorretik egin dela, baina gaian arabera, jubilatu nahi egoitzak zerbait dauka, etorri, pixkat hor saiatzen gerala, ez, baina udalarekin, pixkat erronka hori, eta, klaro, orain gertatu zaiguna da, espazio publiko, espazio fisiko bat eskuratzerakoan trabak izan ditugula, erosketa aukerak baloratu ditugu alokairua, baina, momentuan bertan ez da posible izan, eta, udalarekin, atzo landu genituen gauza guzti horiek, ez? Ze aukera daude kolaboratzaile bezala sartzeko, hitzarmenak sartzeko, eta gero, kontratazio publikoaren legeare hor daola, eta, hor, ez, nola antolatu guzti hori. Baina, puntu hortan gaude, eta gero guri baita ere, tokiko entitate txikiaren ideia hor dakau. Lan gutxi balin bagenun hori ere hor dakau, eta ziadeko aholkularitzarekin, pixkat igeldoko prozesua eta guzti hori. Baina nik usteet, bai garrantzitsua izan dela, erritmoak bateratzea eta agendan jartzea, ez? Guk hau egin nahi dugu, eta bidean goaz elkarrekin edo nola egingo dugu. Orduan hortan... Bale, ados, Lander, hor gero beste galdera botan nizuen, baina denborak ikusita, onta mugatuko pixkat lurralde harremanetara, geut denbora mate baigu bukaran ingo izuet beste galderatxo bat. Vale, jarraitzen dut, ez? Gu bakaikun, jarri ditut pila bat, baina denbora dela, igual azpimarratuko ditut garrantzitsuenak eta fundamentalak gure ibilbidean, batetik olatuko, bestetik bakaikuko udala, eta bestetik Sakanako Garapen Agentzia. Sakanako Garapen Agentzia da ekonomia sozial eraldatzaile, bultzatzailea gure baiaran, hor dago olatuko epeekin eskuz esku lanean, eta beraiek aurkeztu ziguten bakaikun herri kooperatiben, zer ziren herri kooperatibak, eta nola lagundu zizaguketen, horretorri zen bainat, eta Laznek esan duen moduan, mundu bat irikizitzaigun hor. Eta hortik aurrera, egia da herriko udalarekin harreman oso estua daukagula, oso ongi konpontzen garela, pixka 300 pertsonako herri bat izan da, erritmoak eta udala alde batetik dugu bestetik, baina hor badago harreman oso estu bat, eta orduan erraza da ere hor erritmoak eta finkatzea. Udalak bere aldetik erosi zuen lokal bat, konpondu zuen, erosi zuen tresneria guztia, eta guri utzi zigun, edo lagatu zigun lokala. Orduan karo hori guretzat oso elementu importante izan zen. Zatik guak hasieraratik hori egin behar izan bagenu, ziurrenik egongo ziren arazo oso larriak gure kooperatibaren existentziarako eta dena. Orduan, egia da hor elkarlaguntza handia dagoela. Eta gero olatukopekin, ideia primordiala, gero bide laguntzak, fabrikaren bidez ematen diguten aterki, politiko eta soziala hor, oso garrantzitsua da, beste gaituelako asko. Eta horiek azpimarratuko nituzke, gero badaude, hainbat eta hainbat aneleko kide gara ere, Oiener eta Izarkomekin ere saiatu gara zer egiten noiz bait. Hor baditugu elkarlanerako bideak, baina garrantzitsuenak berez horiek dira. Bale, pixkat horrekin lotukoet eta azkenengo galderara sartuko gea, 15 minutu berandu hasia, baina uste denbora ondo gazela guain gontan. Hor iten izuen lurraldeakin lotuta galdera batzuk ez, erronka edo zailtasun nagusiak eta hirugarrengo galdera erreleboak intzan, pixkat nengo domen improvisada eta lotuko dugu, ze igual ulertzatzuek ere ikusita aipatu ezuen noiz hasi zehazten, 2023, naiz da komunitarioki euki beste ibilbide bat, eta bakaiko arrok ere, baina proiektu herri kooperatiba esela oso ibilbide motza, eta badakigu guain derrepente guk ere erreleguan galdera botatzea, igual dela oso gorra, derrepente hain ibilbide motzeko denboraldi baten, orduan, nahi bazue erreleguan galderai erantzun, urrengo beste mimaiki diantzako igual galdera hau bai da igual oso pertinentia, eta bestela zuzenean bai galdetuko nizueke, zuen ibilbide guzti hontan edo aurrea behira, hori ze erronka, zailtasun batzuk ere ja aipatu dituzue, interpelazioak, atzo politika publikoaz ere hitz egiten egon ginean, politika publiko aldetik aipatu dituzue aliantzak, baina ikustezue beste zerbait gehiago beharrezkoa dela, konkretua, hori edo gauza beste simple batzuk ere, guk Beñatek esan duen bezala gure kontzeptuak askotan ez dira oso erakargarriak, eta askotan proiektutan asko
askotan, askoz behar oinarrizkoagoak, sinpliak identifikatzea dituzu, eta askotan guk ere hemen gaudenok hori behar dugu, ez? Gure superabstrakzio pentsamendu komplexuetatik ere atea, eta oinarrira etorri, ze oinarri horiek gabe, pues, bizitzak ere ez daude, bai, orduan. Nahi zuen bezala hartu, zuenetik, bale? Bale, bueno, guk erreleboari dagokionez, eske herri txikitan, herrigintzan ere, ba, hoxe, ez, jai batzordeetan, noiz arte gazteak, ez, noiz arte berdeu turnoak egiten, ba, hori bizi dugu, eta ni naizela gazten etaikoa, Baina, klaro, herri kooperatiba, bada, aukera berri bat horrei heltzeko, ez, eta egituratzeko eta indartzeko, ba, herrian bertan falta balima, eta ondoko herrian norbait prest balima dago, ba, egituratu orduan guk aukera eta apustu bezala ikusi dugu herri kooperatibai dagokionez. Eta gero, bueno, neretik, baina bai nik uste aginan sortudan berezitasuna edo izan da, udalak ere identifikatu dula, badibidez herri txiki edo auzo txiki hauetan, topagune batzuk mantendu direla, baina gaur egun ez dutela funtzionatzen, ez? Eta gure kasuan jubilatuen egoitza. Arrate egoitza, lizitatutako zerbitzu bat izan da, bideragarria ez, eta beti justuan, eta herriak nahi du hori sostengatu, baina ez du funtzionatzen, ez? Eta hori ondorio zateko balio izan digu, ez? Eta ostatu ideiara gerturatzen hasi gea, udalak ere, esan du, eske aginan bakarrik ez, beste auzoa honetan ere arazo antzekoa daukat. Eta hor ereduak bilatzen junga, ez? Orexa, Deierri, eta barrez, orduan, pixkat gakoa, modu berriak behar ditugula, herri kooperatibak, baina baita ere, herrian ditugun gauza horiek errebisatu eta birformulatzea. Eta, momentu zori, gero. Erreleboaren ikuspegitik, gu erreleboa izan gara, gure dendaren erreleboa izan gara. Beraz, hori bai egia dela, baina, rebeldia ikuspuntutxo batekin, denda erabiltzen zen, baina erabiltzen zen oso gutxi. Gaur egun denda erabiltzen da asko. Orduan, bere garaian, denda zen zena, zituen produktua gero eta gutxiagora joaten ziren, herritarrek ez zuten erabiltzen, eta gu lortu duguna da, pixka hor aktibatzea jendea behar baten inguruan, edo rebeldia puntu baten inguruan esatea, aizue. Hemen beti egon gara itxoiten norbait etortzea gurera mundua salbatzera, esatera guk egingo dizuegu, guk irikiko dugu denda bat, hartuko du ez daki nor, ekintzaiek, egingo du ez daki zer, eta denbora guztia egon gara itxoiten eta itxoiten. Eta urteetako esperientziak erakutsi diguna da, gu ez bagara gure buruaren jabe, guk ez bagara protagonista gure bizitzenak eta gure herriarenak, pues inork ez diegula lagunduko, eta hori, protagonismo horretatik guk detektatu baritugu gure beharrak eta asetu baritugu gure beharrak. Eta hortik abiatu zen herri kooperatiba, hori nik uste dut jendeak oso ondo ulertu zuela, eta denda izan zen pixka bat detonante txiki bat. Hor, eta egia da, izan dela kriston bultzada, hartu dela kriston relevantzia herrian, eta herritarrak, inkluso hasiera batean zeuden norbanako batzuk kontra, gaur egun inork ez du jartzen dudan herri kooperatiba behar denik, inork ez du jartzen dudan herritarrok izan bar garela gure beharrak asetzen dugunik, zatik oso evidentea da. Lehengo denda eta gaur egungo denda. Ez dauka zerikusirik. Eta gaur egungo dendak ematen dizu, esperimentatzeko, egiteko, mila gauza. Arriskatzeko, azkenean komunitatearen baitan sortutakoa, eta komunitatearen babes horrekin asko zer errazagoa delako. Eta hori herriarentzat kriston bizigarria izan da, eta errelebo hori eman da oso forma naturalean eta potentan. Utziet, uste, 2 minutu falta zaizkigula ordu erdi hortako, eta aprobetxatu nahi nun, horbaitek justu galdera konkretu bat edo nahi balin badio aprobetxatzeko. Gero asoka egongoa, baina hola bat, izango naiz mugatzaile, baina galderan bat aprobetxatzeko. Nola, esan duzu edo pizka bat, nik ez dut ezagutzen lan duin bat, eta orduan ea nola kooperatibak hurbilgaitzak, esakin nola zen. Nola hurbiltzen laguntzen gaitu araño heltzen, ez? Hori da pizka bat galdera.
Bueno, mira, a ver. Ez, bagoaz. Bai, bueno, berez, azken finean, gure kooperatibak irabazi asmorik gabeko kooperatibak dira, gure artean banatzen dugu denbora, gure artean zaintzen gara, gure beharrak asetzen ditugu modu batean ez, hor dago ekonomia feministaren, arlo guzti hori. Orduan, lan duinak, alik eta duinenak ezatea. Konparatzen baduzu gure herriko dendaren lan baldintzak eta funtzionatzeko moldeak, eta lan egiteko eta denbora libreaz disfrutatzeko langileak eta duten baldintzak, desente hobeagoak dira inguruko dendarekin konparatutak. Ez dut esaten hoberenak direla, egongo dira beste batzuk. Baina, gure ambizioa eta gure lehentasuna da denbora guztian hor pausoak ematera. Pausoak ematera, alik eta bizitza bizigarrienak izateko, eta alik eta langileak, alik eta hoberen egoteko. Guk 3 urte daramatzagu dendarekin, hasieran uste genuen, ez genuela lortuko langileak mantentzea, ikusten genuelako, Beñatek esan duena, ez? Jendeak nahi izan behar du lan egitea, izan behar du desiragarria, ez? Eta pentsatzen genuen, agian ez dela desiragarria, denda batean lan egitea, zatik ingurunean, norbaitek bere kabuz hartzen duenean denda bat, taberna bat, edo horrelako lan, azkar uzten du, edo gure eskualdeko ikuspegia hori da, ez? Eta, sorpresa batera eman dugu ikustean, 3 urte dara matzagula, eta langileak oso pozik daudela, eta denok oso pozik gaudela. Orduan, hor alde batetik, ikusten dugu, dela aurrera pauso bat, eta zer ongi egiten ari garela. Daukago betzeko, de todo. Baina, egia da, jarrera kontu ere badela. Eta, nik gehitzeko, oraindik ez dakagu langilerik, baina asko hitz egiten ari gara gai hortaz ez, eta gure kasuan, lortzen badegu, itxi zen den da hori duela urte batzuk, orain ostatuaren formula ari gea pixkat lantzen ez, eta, etzen bideragarria hor lanpostu bat, zeon familia bat, historikoki ere familiek sostengatu dituzten zerbitzuak izan dira, gaur egun ze familia eredu ditugu, eta gaina, ohitu gala kanpoan lan egitea, eta orduan, guk kooperatiba bera ulertzen dugu familia hori bezala, baina egituratuago, ikuspegi feministatik, eta guzti hori txertatuta, ez? Orduan, pixkat birformulatze hortan ikusten dago lagakoa, eta bizigarritasun hori lantzea. Bilak eman duen implizituki zijoan, baina biletako klabia da herri kooperatibak hori emateu, euskarri babes hori komunitateana edo, langileak bakarrik Beñatek esan duen asalariatu hori ninun baitena nijoa lanea eta ez. Hemen atzetik proiektu badao, komunitate badao, lantalde handi badao, eta niretzako hau da klabia. Izan herri kooperatibetan edo beste formula juridiko batzutan, eta Beñatek planteatu dunean ez, erreleboan gai potente hori edo kolektibo migratuai ere ezin dio gutxi bakarrik negozioak hartzen errelebokoak, komunitateako abestu berko ditugu, eta nik uste, proiektutan komunitatea barneratu berko deula, langile hoiei, benetan duintasun hori eskaintzeko, baino, igual, garbi eukita ere langile buru jabean kontzeptua egon berdula. Orduan, gu guain bai gaude bueltak ematen, herri kooperatibak oinarri hartuta, baino orokorrian, herri kooperatibaz gaindi, gure bizitzarako beharrezkoa dian lan hoiek, nola izan behar duen. Eta igual herriko pasteleri hori, komunitateak eutxita mantendu berko du, eta apostu batzukin berko ditugu herritarrak hor da lan duina. Hori nik uste guk nahiko garbi identifikatuta da kaula. Gero ite deuna da, babestu, ze industria, enpresa, kapital, ulertzet sindikatuan lanak ere, ez dena gehiagi sartu nahi, baina, klaro, ze lan postu defenditu behar ditugu, hor bai gaudegu hausnarketa hortan, eta hori bai da, igual kulturalki, ibilbide oso luzea dakau, ez? Baina nik uste formula simplea eta zea dala. Komunitatean, babesa. Eta behaien kasuan, gauzak ez dakik nola ondo indezu horregatik. Osa, nik uste emaitza argia dela, sin más. Uste, adierazi bertala. Kompro relato, sí. Listo, ez? Hola, bale. Eskerrik asko bilo, eta lasne azken ez dezue argazkia jarri, hola momentu baten esan dira, kolektiboa ere erakutsi, gero igual momentu baten ere baina argazkia nahi nuen, argazki ez dezu sartu argazkia. Ariz. Bueno, gero ikusiko dugu, baina hori, bai adierazi naiz da gaur hemen bosera maile behaiek ondian, atzetik behaiek esan duen bezala kolektibo handi badaola, baina geroko azokan galdetuta ikusiko dugu. Eskerrik asko biloi.
Eta zuzenian, Janova, oain Lehartibaitik eta Nerea Biziolatik, eta bigarrengo mai honi emango du hasiera. Ura ekarriko izu egoain. Lehendabiziko maila herri kooperatibana izan da, igual oso gainean jarraikor gehatu da beinaten hitzartze horrekin, eta bigarrengo maila hau pixkat tokiko garapena edo eskualdeko garapena lotuta izangoa. Eta nerea beinatek ere Biziola ere herri kooperatiba esela izendatu zaituzte, orduan doblete, o ez da egin nola deitu. Bai, ni ere ados nago erekin. Orduan, bigarrengo mai hontan, eta pixkate atzo hitzein genunakin lotura inez, eta ez dizuete presioa sartu nahi, baina bai da egila atzo igual oso udal herri mailan gehatu ginela, batez ere udalgintza edo politika publikoaz hitzeiten jardun ginean, gero arratsaldeko dinamikan nolabait igual bai atea zan, eta tokiko garapena zer, tokiko garapena zenek, tokiko garapena nundik, non, ez, eta, hor, garapen agentziak gure maitan agertu zian, baina nik esango nuke publiko orokorrian, edo, osotasunean hitzeiten onginan ez, orduan irutze zait, oso pertinentia dela gaur zubilon interbentzio hau, ez? Aurkezpen txiki bat ingo izu, eta hau ere zuen deskribapenakin, eta herri kooperatiba moduan zuzenean galdereta sartuko gara, bale? Biziola kooperatibatik Nerea etorri da gaur, Biziola kooperatiba 2021 batean abiatzeu bere bidia, Gipuzkoako Goi Herri eskualdean tokiko garapen ereduaren inguruko kezka zuten hainbat eragileren eskutik, bere eskualderako bestelako proposamen sozioekonomikoak bultzatzeko grinak batu zituen, bereziki bizitzarako ezinbestekoak diren eremuetan, ekonomia sozial eraldatzaileko proiektu konkretuak bultzatzeko asmoz. Biziolaren xede nagusia, Goi Herri burujabe, orekatuago eta iraunkorrago baten alde lan egitea da. Horretarako eremu ezberdinetan proiektu kooperatibo komunitario zehatzak sustatuz. Bereziki, elikadura burujabetzaren arloan ari dira lantzen, horretarako Lazkaon kokatuta dagoen Biziola denda eta Goi Herriko herri guztietan zerbitzua ematen duen banaketa sistema dauzkate, eta azken urtetan, otordu herrikoiei ere ekin diete, eta ja, azken esango nuke urte bete edo gutxiagoa, gero igual azalduko zu espazioan erosketa ere, baina energia komunitatetan, ekintzailetza sozialean ere, ja zidia bidia egiten. Hori Biziolan aurkezpena, eta Lehartibai fundaziotik Janova, Lehartibai fundazioa bere eskualdean garapen ekonomikoa helburu duen irabazi asmori gabeko fundazioa da. Patronatuan eskualdean garapen ekonomikoan buru belarri lanean dabiltzan erakunde desberdina biltzen ditu, anitzak, gero gehiago zehaztuko du lankidetza hitz egiten dugunean. Misioa inguruko enpresa eguna berritzea da, martxan dauden enpresen lehiakortasunean eraginez eta jarduera eta lanpostu berria berritzaileak eta jasangarriak sustatuz, baina beti ere aukera berdintasuna eta kohesio soziala eta territoriala bermatuz. Fundazioen lan arloak dira ekintzailetza, talentua, industria, merkataritza, turismo, ostalaritza eta tokiko garapena orokorrean. Eta hemen igual apunte txiki bat ere, horretaz gain, Lehartibai fundazioan eskualde mailako garapen ekonomikorako plan estrategikoan dinamizatzailea dela zehazki fundazioa. Eta azken aipamena, fundaziotako kidetako bat kooperatiben maila da, hau bai da nik uste Euskal Herriko eskualde gutxitan da ona, kooperatiben maila da, eta 2017tik elkarrekin eskualdeko eraldaketa sozialerako proiektua garatzen nahi dira elkarlanean. Hori aurkezpen zabala, eta bestiakin aztegian bezala, zuzenian pixkate gobernantzaz, nola antolatze zehazten, zein dian eragile desberdin horien parte hartze maila, ekonomia feminista, eta bar, bale? Pixkat librean hori bakoitzak bost bat minutu inguru. Bai, denborarena, hain estres baten, hemen, 5 minututan dana. A ber, Biziola kooperatiba,
2021 eratzen da formalki kooperatiba gisa, baina 2019 ingurun hasten gea gure burue pentsatzen, eskualde mailako proiektu da, Goierrin kokatua, eta oso hasieratik izendatu dugu gure burua tokiko eragile sozioekonomiko bezala. Guk nahi gendun eskualdean bestelako ekonomia eredu bat bultzatu, eta proiektu sozioekonomiko kooperatiboak martxan jarri, eta nik uste hori izan dela, ezakitez, gero herri mugimenduarekin da herritarrekin elkarlanen noski, baina oso argi izan da, nolabait eskualdeko garapen sozioekonomikoan rol aktibo bat jokatzera getozela, irabazi asmorik gabeko kooperatiba integral bezala eratzen gea, eta 3 bazkidetza mota ditugu, bazkide erabiltzaileen barruan bereizten ditugu 2 bazkide mota, bat norbanako bazkidetzak, eta beste alde batetik bazkide juridikoak deitzen diegunak gu, baina, basikamente diala ekonomia sozial eraldatzaileko proiektu sozioekonomikoak, eta gure kasuan eskualdeko ekoizleak, bazkide langileak, eta bazkide laguntzaileak. Gaur egunen ia 500 bat bazkiden bueltan gea, asko da, baina ez da inbeste, eskualde dimensioko proiektu bat izan da, bakaiko arrok edo aginak portzentaien gu baino bazkidetza gehiago dituzte, guk abarkatu dezakegun biztaleria kontutan izan da, pendiente daukagu ere bigarren bazkidetza erronda bat guk ere oso nekatuta bukatu gendu bere momentuan, ordu nuain saiatuko gea beste alegintxo bat egiten bazkidetza berrik sortzeko, erabaki almenari dagokionez, bazkide erabiltzaien orbanakoek 130%, juridikoek 130%, langileek 130% eta laguntzaileek 110%. Aztu zait esatea zeintzu dian bazkide laguntzaileek dia eskualdeko hainbat udal, elkarte, eskualdeko hainbat elkarte, eta gure kasuan eskualdeko kooperatiba industrialak batzen ditun Goilan Fundazioa ere daukagu bazkide laguntzaile bezala. Komunitatetik abiatzen dan proiektu bada gurea, erabat impulsoa, erabat herritarra dala esango genduke, pixka bat Goierrin garapen sozioekonomikoaren inguruko kezka zeukaten herritarre eta eragilek aktibatutakoa, baina oso bide lagundua ekonomia sozial eraldatzaileetan genbiltzan pertsonen gandik. Bada oso herritar eta komunitatea, baina ekonomia sozialeko proiektuok bide laguntza potente bat egin diogu proiektuari, gutzako komunitatearen, biziola sortzen da komunitate bat artikulatzeko, komunitatea, ekonomia soziala eta tokiko garapena. Egia da, bazkiden da komunitatearen parte hartzea oso aldakorra izan dela, gure ibilbidean, momentu batzutan oso indartsu eta potentea, hasierako momentuetan, eraikinean obra egin du momentutan, guk komunitatea eta bazkideak deitzen ditugunean erantzun egiten dute, obra egin dunen 100 lagunetik bueltan ibilizien egunero lanean, gero beste etapatxo bat eduki dugu apalaldiagoa lotuta hein handi batean, baina ez bereziki ere hainbat gauza profesionalizatu ditugu, lantalde bat dao, eta iruditzen zait horre erronka bat daukagula, nola uztartzen dugu lan profesionala, lan duina, lanaren buru jabetza logika, baina bazkide komunitate aktibo bat, eta hau ez da ezer berria, gulertzen dut, herri mugimenduetan, euskalgintzan, eta barretan pasatzen den beste zerbait badala, eta hor gabiltza momentu hontan berriro ere bazkideen parte hartzea indartzeko aleginak egiten, eta pixka bat biziolan ekarpen egiteko moduei forma eman nahian. Ze uste dugu hori importantea dela, badagolako jendea ekarpen egin nahi duna eta laneako pres da ona, baina batzutan ez balin badaukagu zertan lagundu konkretu bat mai gainean, eta gero gu batzutan eguneroko nitxotzen geha, eta gero jende badaukagu laneako prest. Goazen hori antolatzea, hor gabiltza, hori ere udazkenerako. Eta gero hori, demora asko jaten nahi naiz, ez?
Bueno, 5 langile momentu hontan soilik bazkidea dan langile bat, eta lanaren burujabetzarena ikasten da eraikitzen. Eta 5 langile gaude, bakoitzak ibilbide ezberdina izan du, eta lan enpleguarekin harreman ezberdina ere, eta bueno, pues horrez, pixka lanaren burujabetza, proiektuaren burujabetza eta bideragarritasun, bizigarritasun hori ere nola eraikitzen dugun talde bezala. Azkar ikuspegi feminista eta antiarrazista. Teorian ikuspegian bai, praktiketan nekezago. Biak, esango genuke ikuspegi feministarena estandarrenak dian eremuetan errex, errektore kontseilua parekatua da, kooperatibako lehendakaria emakumea da, asko zaintzen dugu ere, ohiko egiturek formalismoetan egiten duten guzti hori bai noski, gure praktiketan hainbat gauzetan ahalegin handia egiten ari gea, baina egia da adibidez prebiziolatik martxan jarri ditugun proiektu konkretuetan genero impactoa eta abar, hortxe ditugula pendientez, gero aipatuko dugu erreleboarena, adibidez lehen sektorean erreleboa lantzen ari gea, 3 ekoizle berri ditugu eskualdean, 3 gizonezkoak dira. Ez, olako gauzatan badaukagu kontzientzia eta begirada bat, baina, ikasteko oindik desente, eta gero oindik erabat artikulatu gabe eskualdeko koordinadora feministakin edo mugimendu feministarekin hartu eman jarraitu bat. Baina hau ere ez da erresa. Oso militantea den espazio bat da, eta biziolak jarduera sozioekonomiko bat duen einean, batzutan herri mugimendu militantzia eta jarduera sozioekonomikoa. Eta dialogoa ez da hain erresa. Eta uste, horre erronka. Eta ikuspegi antiarrazista, oroar ez daude biziolan, gerturatu diak proiektu konkretu batzun bitartez, eta berriro ere truke txoko bat euki gendun, bigarren eskuko arroparekin, da bestelako gauza batzukin, erabiltzaile logikan gutxi gerturatu dia oso kostienteak gea kriston erronka daukagula, eta bestea izan dalen aipatu dezuna, gauza badala erabiltzaile bezala, eta beste badala biziolako edo lantaldean, edo gobernantza egituretan, edo talde eragilean, eta abarrez. Iaz Egualdetiko fabrikako saioren bat ingendun eskualdean, importantea izan zen, eskualdeko migrazio gaietan dabiltzan eragile batzuekin saretuta gaude, baina oraindik ez dugu inkorporatu ondo, ez praktika, ez beste jatorri batzuetako jendea gure proiektuan. Erronka. Oso ondo, Nerea. Gero, kenduko izut minutu batzuk, baina ondo, pertinente esan. Janua, berdine, galdera berdinakin. Eskerrik asko, degunon. Orduan, Nina Torre Lehartibei Fundazioen ordezkari bezala, fundazioa kokatzen da, fundazioa egoitza daka Markinan, aipatu bihar gure eskualdiak osatzen duela 12 udalerrik, eta 12 udalerri horietatik 3 diala esan daigun handixenak, Ondarru, Markina eta Lekeitxio, alde batetik dakaula Kostia, Ondarru eta Lekeitxiokin, eta bestiak izango liak beste udalerrixak, oherrixak, txikixak eta barnealdekuak, guztira 26.000 biztanle ez gehi iristen, esan daigun oso eskualde txikixa dela, eta, esan deten bezala, egoitza dakau Markinan, baina herri guzti hauei, saiatzen gara, garapen sozioekonomikoan eragitzen. Kokatzen gea berrikuntza gunean, Markinan bertan dakau eraikina, eta gea 16 langile, finkuak, 3 gizonezko eta 13 emakumezko. Eta, gure esan egun patronatuan, alde batetik dakau Lehartibai ikastetxia, esan bihar bere sasoian fundazioa sortu zala ikastetxetikan, hau da Markinan bertan dauan FP zentru bat,
eta badaka bai batxiergoa, prestakuntza zikloak eta ez arautu ere bai, formakuntza ematen dugu bai eskualdeko enpresai eta bai langabezian dauanai, langabezian dozenei. Eta, bertatikan sortu zen fundazioa 2002an, bai. Horrez gain, badakau baitxa ere eskualdian zentro teknologiko bat. Eta beha da Lehartiker, eta da bi arlotan espezializaute esan dugun. Alde batetikan material arluan, polimeruen arluan, espreski, eta beste alde batetikan elikagai arluan. Eta, honek itxen dugu ikerketa espezializatua, eta baitxa ere, enpresai transferentzia esan dugun. Gero beste alde batetik dakau landagarapen elkartia, eta hau ere gure patronokidia da, eta honek pixkat eskualdiaren, esan dugun, landa ere muaren garapenaz arduratzen da, eta eurakin elkarlanean eskuz esku ibiltzen geha. Gero gure beste bidelagun importante bada kooperatiba maila elkartia, eta esan daigun elkarte hau gurekin dagoala elkarlanean 2003an, eta hasiera baten gurekin batein zoala kooperatiba berrixen sorreran bultzada bat emateko. Ze ez dizuet esan, gu hasieratik esan dut bezala ikastetxetikan sortuak izan ginen, eta erozen eredu juridikoko proiektuai laguntzen dixeu, edo babesa ematen dixeu, baina bai dakau beria da berezia edo esan daigun beti eukideu presente kooperatiba gintza bultzatzia. Orduan sorreratikan fundazioa horretan da helburu belarri, eta bere sasoian, hurbildu ginen baitxa ere eskualdeko kooperatiba industrialeta, eta eskatu ginen euren babesa lanbide honetan, ekimen honetan, eta bat egin zeuen. Orduan horrezkeo, gurekin batea bide lagundia. Orduan, 2003an, eurak fondo bat, 2008an elkarte bezala egituratu zen, fondo bat eratu zen, eta fondo hori erabiltzen da batez ere sortzen dian kooperatiba berrixai hasierako inbertzio planetan laguntzeko. Horretaz gain baitxa ere, antolatzen ditugu pixkat kooperatiba gintzan zabalkundeako saioak edo sentsibilizazio jardunaldiak eta horri biltzen geha. Kooperatiba mailak 2017an inzoan olako hausnarketa momentu bat izan zen, eta ikusirikan pixkat lan hildo hori oso finkatuta zauala eta pixkat maixan kidien artian zauan konfiantzean kontutan hartuta, erabaki izan beste urratz bat ematia eta beste eraldaketa sozialeko proiektu bat martxan jartzia, eta arrezkeo proiektu bat dakaude lantzen pixkat talentua, eskualdeko talentua bertan talentua daka 3 lan hildo, sortu, mantendu eta erakartzeko. Orduan, batez ere, talentua sortu arluan gabiz eskualdeko ikastetxe guztixekin, gaztiekin, gaztiak eta ingaztiak, dakau urtean ziar ekintza ezberdinak eramaten ditugu ekintzen panel badakau, eta panel horren bidez, saiatzen geha hori, eskualdekotasuna lantzen, arrotasuna lantzen, kooperatiba gintza, pixkat sensibilizatzen, enpresatara, kooperatibetara hurbilpena, pixkat estemak lantzen, eta, holako gauzatxuak eitzen, eta, horretat gabiz, bilan hildorre jorratzen, bai, kooperatiba sorrera, eta bai, talentuan gai honekin gabiz ordutikan. Esan bihar, maixa osatzen deuela, eskualdeko 5 enpresa industrialek, eta nahiz da eskualdeko ez esan maierrere busturialdekoa izan da bertan dauala, eta hori, ordutikan gurekin dala bide lagun. Gero, mai honetaz gain, baitxa ere dakau patronatuan alkatian forua, eta hemen sartzen dira, 12 udal lauetako alkatien ordezkaritza. Dakau patronatuko kide bezala, baitxa ere Bizkaia sortaldeko industrialdea, hor esplilur da baskide nagusixia, eta patronatuan baitxa ere do langileen ordezkaritza. Hola, do pixkat konfiguratuta patronatua, esan digun, fundazioa pribatua da, baina horre publiko pribatuaren arteko horika bat bilatuaz eta elkarlanea joaz. Hola, gabiz. Hor, Janobak ere urrengoan zehatzeko, baina pixkat hemen igual komunitatean garrantzi hori azpimarratzeko edo, nik uste igual zuen kasuan aipatu ezute ikastetxe izan da, nola baita abia puntu edo beharra igual
detektatu duna, aipatu dituzu gaztiak, ez? Askotan igual hemen astu zaigu batzutan eta erreleguaz hitzeten nahianean hori dana, eta landez iragarrietan ere. Pixkat galdera da, ikastetxea zarago eskualdeko igual beste kolektibo batzuk ere barne biltzaia edo oso sozioekonomikoa mugatu zazte, udalak aipatu dituzu bai, baina komunitateako lotura hori geixoa jundan edo ez, edo igual proiektu zehatz batzu dazkasun, baina pixkat bigarrengo galderakin ere lotzen nahi naiz. Proiektu zehatzetan igual bai, baina geixo mugatu gehagu, igual, sozioekonomiara, bai. Bale, ez, horrekin aprobetxatzeko igual, ez dakit bukatu ezun lehendabizikoakin, bale. Igual ekonomia feministana eta hori... Bai, bueno, hor batez ere gut txertatzen deu, saiatzen geha txertatzen, martxan jartzen ditugun programetan, begirada hori eukitzen, eta baina hola ekintza konkretun bat, ez, osean, esan bai dakau sensibilidadia, eta saiatzen geha presente izaten, eta hor lan eitzen. Ados, bigarrengo galdera, gauza batzukola, pista batzun nik uste gako batzu botaitu zuela, gainea zuen aurkezpenean eta goen azaldu ezuen guztian argiki, bai posizionatu zehazte azkenean tokiko garapena egiteko edo tokiko sozioekonomiarako eragile batzuk zehaztela, janoa zuk ere, baina kooperatiben mai hori ere aipatu ezu, baina galdera bizkatorti dijoa, ez? Kooperatibismotik, batez ere iguale tokiko ekonomia hortan, ze ekarpen iteun iguale kooperatibismoak edo nunda hone indargune hori, ez? Igual aurreko beste bi ponentetan komunitatean indarra jarri dugu, guain pixka bat hori kooperatibismoan, edo ekonomia sozialean, edo ekonomia sozial eraldatzaile hortatik, ez? Tokiko garapenai zerremate, pixkate ja saldu ezue, baina beste gako batzuk ematea hausartza lemazazte, zuen esperientzitik, martxan dazka zuen proiektutatik ere, bai praktikoki edo politikoki edo nahi zuen hildotik. Bueno, esan bihar eskualdea ekarpena handixea itzen diola. Azkenian gu badakau hor kooperatiba maila bultzatutako proiektuen sare bat ere bai, eta horrek esan daigun garapen ekonomikoan zer esan handixea daka, eskualdea begira. Gutxu gora beraz zenbakitan edo esana, eta atzo igual botazioan Kataluniakoak etorri ziren, zifra botazituen bakarrak igual Kataluniakoa pixkatola dira, hori ere esan behar deu. Kooperatiba maila... Baina, egila da, baina hemen ere batzutan pixkat behar deu impactua eta... Kooperatiba maila bultzatutako proiektua 51 kooperatiba inguru izan dira, baina, komentau bakarrikan ez dela Lehartibairen kooperatiba sorrera hori bultzatu, baizik eta gure lan ere muak kasu honetan, eskualdian Lehartibaiz gain, baitxa ere ingurune hurbileko eskualdiak ere batzen ditugula. Orduan Lehartibaiz gain, bai lan eitzen deu Durangaldea, Debabarrena eta Busturialdeakin. Eta bertan tokian tokiko garapen eragileakin dakau harreman zuzena eta lankidetza, zegu bezala eskualde horietan badaka tokian tokixan bado bere garapen agentzia esan daigun, eta kooperatiba sorreran esan daigun, gu pixkat eitzen deguna da, beuron lan hori babestu edo reforza, elkar lanian garatzen dugu. Orduan ere mua zabaltzen da. Ere mua zabaltzezu eta galdera, eta gero janereakin pasako naiz, zuek zabalpen hortako edo elkarlan hortako igual esan nahi irutze zaitzuek dakazuela igual beste kokapen eraldatzaileago bat edo tokiko garapenana, Durangaldea edo Debabarrena zoaztenean artikulazio hontan badao eskualde batetik bestea pixua, saretze hortan ze estrategia, neoliberala da, zuena pixkat gehiago gailentzea zuek urbildu zinazten behaiek, agustet interesatzen zaigula askoi jakiteko nundik jo, zeleno beinaten momentu baten komentatu du, orokorrian, esan dezu, Euskal Herri guztian da, tokiko garapena neoliberala. Bueno, hemen igual beste adibide bada honez, aprobetxatuko deu. Bueno, nola lankidetza hortan uste interesatzen zaigula hemen gauden askoi, hori nola ite dezuen, ez? Edo nundik abitu zan, nundik ez zailtasun? Lankidetza hori guk proposatutakoa izan zan batez ere, sasoi hartan hasi ginean ian gu honetan, esan daigun, ez hauala igual kooperatiba gintza esan horren beste bultzatzen 2002 edo 2003, eta guk hasieratik hasi ginen ez honetan Eusko Jaurlaritzakin bai horre egin itxun bilera batzuk, eta pixkat ere muak edo zehaztu genitxun, bakoitzak igual nun eragin altzoan.
Eta horren arira, guk pixkat izendatu ginu zen edo, esan duten eremu hori. Eta hori dalata, pixkat agentzia hauetara hurbildu ginen, igual beurak etzakaten esan digun sensibilitate hori, edo etzakaten zeuen lan arlo hori lan zen geixen bat. Orduan pixkat gehu izan ginen hurbildu ginenak, eta arrez geho, etxen ditugu elkarrekin gauzak, esan digun kooperatiba dintzan arluan, eremu horiek pixkat sensibilizatzeko eta horrera egiteko. Eskerrik asko Nerea, gai berdinekin, tokiko garapena, eta lehen esan duen bezala, igual Janoak bai esan du 2002tik, ondo apuntatu baldin bat, horrek emateu kasi 23 urteko hilbide bat, eta, geho zenbakiak eta ikusita, hor da emaitza ere eta impactua. Zuek Nerea hilbide gutxiokin, baina nola posizionatzen zehazten ere, garrantzitsua da, tokiko garapen hortan. Gu, tokiko garapena egiteko sortu ginen, komunitatearen beharrak eta goierritarren herritarren beharrak jaso, eta hoiei proiektu sozioekonomiko konkretuekin erantzuteko asmoz, ekonomia egiteko, ekonomia sozial eraldatzailea egiteko asmoz sortu ginen. Egie da, tokiko garapeneko eragileekin harreman goraberatsua izan degula, eskualdeko garapen agentzia, landa garapen agentziarekin. Gu ez ginen sortu alegindu ginen ikuspegi hau egituretara ekartzen, parte hartzen, lankidetza zubiak eraikitzen. Momentu hartan gu sortu ginenean etzan modurik egon, orduan erabaki gendun. Komunitatearekin eta ekonomia sozial eraldatzaileko eragileekin abituko gea. Esan ez, hiruko hortan, eskualdeko hainbat udalen babesa ere izan gendun, baina etzeon moduik, hasiera hartan etzeon moduik. Ingo deguna da, gu gurera, badaukago herritar multzo importante bat, bagaude laneako pres garen jende multzo bat, eta honekin abituko gea, ez? Guk ardura, lehen beinatek aipatzen zenez, hiruko hortan kooperatibismoa operatiban edo ejekutore. Guk pixkat gure buru hola ikusten dugu, trakzio lana ingo duen eragile bat bezala, proiektuak aterako dituna, kooperatibak sortuko dituna, eta guk pixkat rol hori hartze erabaki dugu zailtasun askorekin. Eta, ibilbide laburra daukagu, erronka handia hartuko dugu gure gain, zenbakiana esan dezute guain hartuko dut, 500.000 euro inguruko fakturazioa, 500.000 inguruko fakturazioa edo negozio volumena iaz. Honek suposatzen duen guztiarekin, iazko urrian eraikina Biziola fabrika kokatua dagoen eraikina erosi gendun, 700.000 euroko erosketa bat COP57 esker, ez da horre zaik, eta gaitasuna da, euki dugu gauza hauek aurrea ateatzeko. Honek ez do esan nahi, momentu batzutan ez danik pixkat bide bakartia, oain gaude, bai komunitateak babestuta, baina, eta gero uste hor galdera dagoela, ez pixka bat erakunde publikoekin. Moztu inberko du, porque bai goaz lusatzen, baina ez dakitzein da honemen... Bale, lotuko judanak. Lotu eta gero azkenengo... Urrengo galdera ere pixka bat... Erreleboanakin eta lotuta horretik. Dana bukatuko, interbentzio berdinen, baina luzatzen bali mana esan. Ez pixka bat erakunde publikoekin elkarlan honetan zen momentutan gauden, eta politika publiko bereziak beharrote ditugun, impulsoa, guk hiruko hortan sinisten dugu. Hiru hanka horiek eta uste dugu eredua hori izan behar dela. Egia da, gure kasuan, Biziolaren kasuan, gehien kostatzen ari zaiguna hanka publikoa izan dela. Oain harreman batzuk goxiatu eta gertuatu dira, baina, hendi ez da hola erabat atsegina dan hartu eman bat, guk jarraituko dugu eskualdeko hanka publikoa interpelatzen, baliabide ekonomikoak eskatzen ere, esan nahi zu, ze uste torre korapilo bat badaukagula ere ez, batzutan ez, eske pribatuak zeate, pribatuak ez gea.
Gea, komunitatetik sortutako irabazi asmorik gabeko kooperatiba bat. Eta ekarpen bat egiten nahi gea eskualdeari. Eta ekarpen hori egiteko autofinantziaketan eta gauza askotan ahalegin handiak egiten ari gea, baino baliabide publikoak borrokatuko ditugu. Gureak ere badialako, eta gu ere ekarpen bat egiten nahi gehalako. Eta egia da, momentu batzutan hor korapilo handia sortzen zaigula. Beste zenbat egituretara bideratzen da arlo publikotik dirua, hainbeste begiratu gabe eta miatu gabe, eta begiratu behar da eta miatu behar da, hortan erabat ados nao, baina bai da, hori, ez dirua noa da, proiektu sozioekonomikoak, soldatak ordaindu nahi ditugu, klaro, eta gure ekoizlei dirua iristea nahi dugu, klaro, ekonomia egitera etorri gea, eta arlo publikoarekin gure kasuan hori kostatzen nahi zaigun zerbait da. Eta erreleboarena, zuzenean. Erreleboarena gure kasuan, hasiera baten bereziki lehen sektorearen erreleboarekin, kezka horrekin ere abitu ginen erreleboan gaia, elikadura burujabetzako proiektu asmo nagusia izan da eskualdean ekoizle berriak instauratu alizateko baldintzak sortzea kolektiboki eta babestuta, esaten du, klaro, nahi dugu erreleboa, eta zenek nahi duen izan, baserritar nekazari, eta ze kondizio sortzen ditugun, errelebo hori emateko, eskaintza edo eskaria trakzionatu dugu dendaren bitartez, ortorduen bitartez, eta pixka bat, babes kolektibo horrekin, baldintzak sortzen laguntzeko eskualdean ekoizle berriak egoteko. Biziola den da banaketa sistema martxan jarri gendunetik ez soilik biziolari esker, baina bai biziolak asko babestuta 3 ekoizle gehiago ditugu eskualdean, eta oso pozik gaude honekin. Lehen esan dedan bezala, 3 ekoizle berri, 3 gizonezkoak. Hor ere, erronkatxoa ere begiratzeko. Eta gero lehen komertzioa, herri biziak, herri txikiak, egia da gure eskualde ezautzen dezuenentzako, badakizu herri txiki asko ditugula, askotan ja ostatu eta dendarik ez, egia da banaketa sistemari lotuta hor guk bai eskaintzen degula zerbitzu bat, eskualdeko ekoizleen produktu guztia, herri txiki guztietara iristeko moduarekin, argilunak ditu banaketa sistemak, hori beste momenture batean igual landuko dugu, eta egia da, azkeneko saioetan bereziki tokiko komertzioaren gaia ere ateratzen nahi dela, zer nolako hartu eman tokiko komertzioarekin, herri ertainetan batzuk izten nahi die, erreleborik ez dago, zer rol jokatu beharko genduke hor biziola bezala, hori maien gainean daukeune eztabaida bat da, baina, momentu honetan, hori, pendienten zerrendan ere, zegia da, heldu beharko diogula, hartu beharko degula hori, baina, lantaldea, bosgean arren, lantaldea mugatua da, baliabitek mugatuk die, eta, bueltaka gabiltz gaiari, komertzioekin harremana eta erreleboaren gaiari, baina momentuz ez daukagu proposamen konkreturik honen inguruan. Jano bazuk, heldu nebazu errelebotik eta atzea, edo, eta bukatzeko gehienez, hiru lau... Ez, beak, 3-4 minutu. Erreleboa ikolpeinaz. Gure kasuan bai da kezkatzen gaitxune gai bat eta ja lantzen nahi ganaz, ikusten dugu erreleboan problematikia esan daigun sektore guztixetan gertatzen nahi dela, adibidez Lehartibairen kasuan industrian dakau hor nahiko industria heldua dana, eta jubilauko dianak identifikatuta ditugu 16 bat enpresa edo, orduan hor bai gabiz enpresa hoien bai jabiak eta bai gerentzi arloan ere ikusten diongo diala jubilazioak, orduan oinorrekotza hori nola eraman aurrea, gabiz enpresekin elkarlanian, eta hor, de hecho, saiatzen gara aholkularitza bat ematen,
hor lan indeu mikekin Mondragoiko zentroarekin, eta badakau hor plan batero esan daigu metodologia bat garatuta, eta pixkat eitzen diguxeuna da, enpresai belaunaldi errelebo hortan planifikatzen lagundu, eta pixkat bide horrixa ero diseinatzen. Esan daigun errelebo hori, alik eta baldintza hobetuenan eman daixen. Orduan, bagabiz, industriarekin izan deten bezala, oinordekotza dela jabetzaren kasuan, gerentziaren kasuan, eta kasu askotan ikusten dugu baitxere, badozela igual enpresetan postu kritikuak ere, jubilatzen dianak, eta hor ere problematika hori ematen danak. Eta horretaz gain ikusten dugu, keskatzen gaitxun beste gai bada ere bai, enpresetan bazela teknologia berria diala edo negozio ereduan aldaketak diala edo, baitxa ere jendia esan daigun, priskaten behar dela, hori ez, formatu, eta hor ere ikusten dugu langileen berkualifikazioan eta badauala zerreina, eta hori da beste kezka bat. Eta industriatik aparte baitxa ere, merkataritzan kasuan adibidez dakau programa bat, deitzen dela Pertsiana Zabalik, eta hemen ere saiatzen gai, esan dugun bezala, herrixetan merkatari asko potentiak zianak jubilatzi ardia, eta horri irten bide bat emateko, dakau programa hori, eta saiatzen gea baitxa ere, igual jubilatzea dihoazen horrek, ekintzailetzako interesa euki aldeuen pertsonen bidez, relebo hori gauzatzen, eta horretarako dakau harreman zuzena lanbidekin, o baitxa ere leharti ikastetxeekin behakin, ez arautuan eta adibidez edo elektrizitateko trebakuntzetzen dozenak, edo arraindegiko titulua ateatzen dozenak, eta olako jendiak identifikatuaz jubilatze diguazen negoziorik interesik euki badezakete, gu pixkat etxen deguna da zubilan hori harremanetan jarri, eta hori aldala aurrera ematen lagundu. Horretan gabiz. Eta gero baitxa ere lehen sektoriakin lotuta, nekazaritza arluan, gure lankideak dian landagarapen elkartian ere kezka hori nabarixa da, eta arrantza kasuan ere bai, gukontarru ere badakau da, zerrigatzen eman, adibidez landagarapenan kasuan ere badabil lan hildo hori jorratzen, eta indeuena da oaintxe terreno bat hartu, eta asmua da terreno horretan gaztenek asarixak trebatu, eta bizkat hor denbora bat egin daixean, eta martxi hartu arte, eta nahiko ginuke gero gazte horrek etorkizunean jubilatzi ardian beste zerritxanan errelebo hori gauzatu, eta gero hori jangela kolektiboakin ere batu, eta ze hor badakau eskualdean ere bai adibidez, beko benta ikastetxia da jangela kolektibo bat, eta indala 10 urtetikan badabile bertako produktuak bertan jangelan sukaldatzen, eta bertako nekazarixak eta arrantzaliek eta harrapatutako arrainakin, eta hor nitzen da jangela hori, eta bizka nahiko ginuket dana lotu aldala. Eta bertan gelditzia. Eskerrik asko, nik apunte pilo batekin, nik uste duain kafian jarraituko deula danakin gehiago hitzeiten, eskerrik asko, eta gero datozen urrengo maiak elikadura eta zaintza da lagoratu, bale? Eskerrik asko biloi.
Kaixo, ja, pixkate puntualitatea errespetatzen saiatuko gea nengoaingoan, eta hasiera emango jo elikadura mailai bi proiektu datoz, formatu aldetik, ikusi du aurrekoan nola jundian eta aldaketa batzukin goitugu, behaiek ere ala eskatuta eta behien eresotasuna ere kontutan eukiko dau, zaintza ikuspegi hortatik noski. Eta hori, beste gabe, aurkezpenak ere nahi izan dituzte behaiekin, orduan, aipatu eta leheno bainatek ere esan du, batetik argitxu etorri zaigu garro kooperatibatik Ipar Euskal Herritik eta David dator sustraia kooperatibatik, baina aldeko proiektua batez ere asaltzera, Gasteiz eta ingurutik, Arabatik esango dugu. Eta hor, gure aldetik aipamena bai, Beñatek lehen erakutsi duen Euskal Herriko mapa horretan ez, gaur justu elikadura sari gara edo hitz egingo dute ez, eta azkenean Euskal Herriko mapa hori hartuta, askotan hemen hegoalde edo Gipuzkoan gaudenok edo Bizkaian ez, esaten dugu ez, Euskal Herriko periferia hitz egiten dugu, beraiek esango dute, hauek. Baina egia da periferia horretan edo Euskal Herri horretan gauza benetan interesgarria gertatzen ari direla, hemen beste zentralismoa dugunok uste dut begiak ireki behar ditugula beste leku batera eta elikaduraren gaiarekin nik uste dut ez dela kasualitatea. Hau, hemen nik uste dute Nafarroako beste eragileren bat egotea ere etzela arraroa izango, justu elikaduraren gaian eta nire aldetik hori. Eta orduan, geratu garen zuzenean galderak lehen esan ditugunak dira, orduan beraiek botako dituzte, aurkezpenak egingo dituzke, eta esan dakoen arabera, zerbait falta da, galdera batzu botako ditugu, orduan, pixkatola librean, bertsolaritzan bezala, zuen kontu, eta eraldatzailea izatea ere hor da, improvisatzea, venga, aurrera. Argitxu nahi baduzu hasi, bai? Beraz, egun hona, argitxu naiz, nik heldu naiz Lekornetik, Lekorne iparaldean den erritiki batetatik. Skik garro deitzen den etxalde batean ari naiz, beraz, Beñatek aipatu zuen hastian skikak bazirela Frantzian eta iparaldean. Beraz, gure kooperatiba sortu zen 2010an. Hastapenean, udal etxe batek zituen lur batekin zer egiteko proiektuarekin, eta bildu ziren udaletxekoak eta herri elkargokoak, laborantzan ari diren beste elkarte batzuekin, gogoetatzeko, eta erabaki zuten herri lur horietan etxalde bat sortuko zutela. Etxalde horrek helburu desberdinak baditu, bazuen lehen helburua ekoizpena, baratzegintzan ekoizpena. Konturatu ziren garai hartan oso baratzekari gutxi ekoizten zela, eta lehen gauza herriko eta bertako biztanle eta jatetxe kantinentzat baratzekariak ekoiztea zela. Beste bigarren helburua zen, baratzegintza eta laborantza ekologikoa garatzea. Formakuntzaren bidez, eksperimentazioaren bidez, ekoizteko modu alternatiboak zirenak garaian, pixkat garatzea. Beste helburua zen formakuntzarena, jakin behar da, orduan iruriz egoaldean ez dala, baina iparaldean gazte hainitzek laborantzan ari nahi dute, eta gazte horiek berdira formatu, lanbidea ikasi, beraz helburu bat zen ere pertsona horien formatzea, eta azken helburua zen biztanle eta konsumitzaile eta laborari ekoizleen arteko harremana bultzatzea. Proiektu horren eramaiteko taldetxo bat sortu zen, eta hor iparaldean diren elkarte edo erakunde hainiz badira. Aski dinamikoa da, bai laborantza munduan eta bai udaletxeek eta gure proiektuaren garatzeko sustengu hainitz erakatsi zuten. Eta beraz sortu ginuen gure kooperatiba 2011an. Gauza pixkat berezitasuna ere zen,
laborantza munduan, enpresa edo langile munduan diren derretxo sozial eta baldintza onak ekartzea. Egan nahi dugu, lan kopuru tipitzea, hilabetesari onbat lanari begira, bakantzak edo pauso egunak, erizirelarik gelditzea, erretreta, lan munduan edo enpresa munduan eramanak izan diren borroka guzi horiek laborantza mundura ere ekartzea. Hala izan zen hori. Beraz hasi ginen, tipi eta orain 2025 lau langile kooperatzaile gira, badugu 9 hektarako eremu bat, baratze gintzan. Nola kudeatzen dugun gure kooperatiba, sortu ginuelarik, biltzen ginen biltzak nagusian urtean behin, kolegioka sortu ginuen, skik edo ezagutzen ez duten entzat, baina kudeantza edo erabakia kolegioz hartzen dira, eta beraz 5 kolegio sortu genituen, bat kolektibitatearena, udaletxea, egielkargoa, bat langileak, bat skika edo kooperatibaren zerbitzuak baliatzen dituzten pertsona edo erakunde guziak, beste bat ziren laborantza munduan ibiltzen diren elkarte alternatiba guziak, eta beste bat enpresa eta kideak. Piskat, horrek enpresetan badira bertako kooperatibak, baina ere erriko biztanleak sustengatu nahi duen, erriko biztanleak parte bat hartzen du eta hor sartzen dugu. Orotara 85 kide gira. Baina erabaki handiak edo piskat garapena edo geroari begira hartzen diren erabakiak, biltzak nagusian hartzen dira urtean behin, eta erabaki ginuen, erabaki baten hartzeko 3 kolegio berziren adostu. Hola, bosten gain 3 adosten dira aldaketa bat egiteko. Gero, eguneroko lana, baratze zain langile kooperatzaileak dute eramaiten. Hala ere enpresa bat da, hala ere, beraz behar da errestasun hori eta gure aktibitatearen eramaiteko. Sartzen girenak, ni hastapenetik kooperatzaile sartu nintzen, proiektua nahiko nuela sartu, baina jakin behar da, orain sartzen den pertsona bat, baritu 2 urte, eta hori datzia dugu, 2 urten buruan, janen dut, edo sartzena kooperatzaile edo joaiten da. Baldintza da, hor egoiten diren baratze zain langile guziak kooperatzaile izaitea. Gero badira batzu sartzen dira, ateratzen dira, baina gure kooperatibaren lana kooperatzailek dute eramaiten eguneroko lana, erabakiak hartzen eta eramaiten. Eta beste gauza biziki importante bat izan dena niretzat eta guretzat beti, denek kooperatzaile gira eta lanpostu guziak importanteak dira. Jan nahi dut, pertsona batek behar bada lan bortitzago bat edo pojuak garbituko ditu egunero eta beste batek hartuko du zuzendaritza edo kondularitza, baina ez da bat bestea baino importanteagoa. 2 postu horiek importanteak dira gure kooperatiba eta gure enpresaren kudeatzeko eta eguneroko lanaren eramaiteko. Beraz, hori duritzen zait aski importantea dela, beste enpresa klasiko bati begira, nun badira postu bortitz eta zailak eta zuzendaritza edo postu hobekio ikusiak direnak. Zer jango nuke, gero justu gure aktibitateari begira, zer egiten dugu konkretuki, baratze zainak gira. Beraz, baratze zain ekologikoak ekoizten ditugu, gero egiten ditugu ere arbolak, nunca fruituak ere ekoizten ditugu, eta landare tipiak ere. Jakin behar da, baratze kari baten biltzeko, behar da landare tipi bat landatu. Entsalada bat biltzeko, behar da, entsalada landare tipi bat landatu, eta hori behar da, ekoiztu. Hor ere, konturatu ginen, gure lujaldean, etzela neorketzituela landare tipi horiek egiten. Joan behar ginen, frantziara, edo bi edo 3 ordu bide joaite horren ukaiteko. Beraz, erabaki ginuen, beste etxalde eta beste baratze zain batzuekin, kooperatiban biltzea pertsona horiek, tailer baten muntatzeko, egan nahi du
landare tipiak hartzen dituzten laborariek kooperatzaile dira ere, kooperatiban sartu dira ere. Hori da, besteri maiten dugun zerbitzu bat, eta ez ginuen nahi ukan hageman hori nun klienta hornitzaile, bainan partaide. Hala, klientak dira ere, bainan partaide dira. Eta hori iduritzen zait dela pixkat guretzat biziki importantea den gauza bat. Hala, gero, zete, bai, ingurumenari begira edo sustengoak. Bai, nik hor galdera igual, ja klabe batzuk eman dituzu, ez? Nik hemen uste du lanpostuen duintasun hortan eta meritokrazian erori gabe, ez? Nolabait ekitate eta hortan, esan duzula, zaintzaren ikuspegia. Hemen igual, bigarrengo botanizuen galderari lotuta, eta igual lurraldeari begira, oza, lurraldeko impactua esan duzu, ez? 2011 hasi zinetela, ja urte batzuk badira 2025 arte ordun, ze impactu sortu duzuen, zein den zuen pertzepzioa, herritarrena, inguruarena, hori aipatzea, uste dute bereziki interesgarria dela hemen gauden ontzako, nola bizi izan den hori? Astapenetik, pentsatzen dut hautetxiek eta sortu zuten taldetxo horrek, gure ezkik etxaldea, pixkat lujalde garapen tresna bat bezala pentsatua zuten. Bai, badira beharrak, berdira bardaian, egunero joan eta hiru aldiz egunean joan, baina berdira beste behar batzu ere. Eta pixkat lujalden garapen horretan zer falta da. Falta dira baratzekariak, falta dira ere formakuntza lekuak, eta falta da, eta hori izanen da helduden urteetan garatuko dugun proiektu bat, eksperimentazioa, jakin behar da aldaketa klimatikoa biziki konkretua dela guretzat, eta nahi bali madugu segitu ekoizten eta jaten behar da egokitu. Eta beraz hori ere izan da behar bat eta helduden urteetan egiten duguna. Gero, biztanleak ere, hor ikusten dugu gure erritipia 700 biztanle dira, biztanleak nitzek ere parte bat hartu dute, eto heldu dira gure txalderat baratzekarien erosterat, izan da, pixkat, bakotxak bazituen bere beharrak, eta ideia zen pixkat behar desberdineri hori erantzutea. Astapenetik ukandugu ala ere hori hautetxien eta udaletxea eta erri elkargoaren sustengoa. Baita ere, Frantzian, nubelak iten, Akitania erresuma biziki importantea da, eta sustengoa hainitz ekarri du 2010 eta 2020 artean ekonomi sozial solidaire jaiten den arloan. Beraz, gure bezalako proiektuak ez dira hasten ahal diru laguntza publikorik gabe. Ez da posible. Behar da hasi, eta gero edo modelo ekonomikoa martxan da eta lortzen duzu gero ibiltzen, eta batzutan proiektu berri bat bultzatzen delarik hor izan behar dira ere laguntzeko. Eta hori sustengu hori ukandugu kasik beti. Orain gure zaitasunak izan dira pixkat COVID-etik landa eta pixkat aldaketa klimatikoarekin gure resuma eta Frantzian orokorki zaitasunak badira laborantza munduan eta adibidez hor erabaki dugu gure modelo ekonomikoa etzelako zaitasunean zelako baratzegintzaren beste struktura bat muntatzea, baina beti gure eskikaren bahne eta estruktura horrek beharko ditu eskikaren arauak eta helburuak bete. Beraz, segitzeko eta irauteko eta beti bizirik izaiteko behar da ere batzutan egokitu. Egokitu gauzak aldatzen direlako eta behar direla erantzun berriak edo modelo berriak eraiki ere. Bai ez. Davizen gana pasako gara orain, gero geratu zai galdera bat, baina igual zuka saltzen duzunean, egingo dute agian loturatxo hori, batez ere iparrego kanpoan hitz egiten egon garelako horretaz ere. Orduan, David sustraiak kooperate bati dator, berak aipatuko du ere, azkenean aholkularitza ematen du, nekazaritza eta agroekologia munduan, baino gaur bereziki igual aleko proiektua azaltzera etorri da, eta hor zentratzea ere eskatuko dizut gehiago, gaur hemen ditugun gobernantza, lurralde impactua, interkooperazioa harremanak guzti horretan zuen esperientzia kontatu alizateko. Hor zehatu, argitxuko ezela, eta gero egingo dugu lotura txiki bat bukaeran. Oso ondo, eskerrik asko, Leire.
Eta eskerrik asko, gobidapen hau luzazeagatik. Bai, gaur egongo gara hitz egiten pixkat Aleko proiektuaren inguruan, eta batez ere Gasteiz inguruan planteatzen ari garen proiektua da elikadura sistema lurraldetua bat. Oin dela 4 urte edo Gasteizko udalak argitaratu zuen txosten bat, eta azaltzen ziren datu beldurgarri batzuk. Lehenengoa da hori, hirian jaten dugun janari freskotik, bakarrik, Araban bertan ikustutako porcentaia bakarrik 1% dala, eta gero beste aldetik ere, 5-7 urte barru, sektoraren 140a, erretiroa hartuko duela. Eta datu hauekin, abia puntutik, egon ginen hainbat erakunde bilduta, pixka bat hausnarketa bat egiten, eta CEA, Centro de Estudios Ambientales, Gasteizko udalatik sortzen den erakunde bat, bildu ginen hainbat erakunde edo kooperatiba ezberdin, eta denon artean aurkeztu genuen proiektu bat Life Deialdi batera. Eta azkenean atera genuen, eta asuntoa zen sortzea zirkuito labur bat Gasteizen inguruan 3 zutabetan oinarrituta. Lehenengoa ekoizpena, bigarrena logistika eta banaketa sistema, eta hirugarrena kontsumoa. Orduan, lehenengo zutabe honetan, ekoizpenari sartzeko, asmoa izan da sortzea nekazaritza testgune bat, eta nekazaritza testgune hau nahiko bitxia da Europa mailan. Bi ezaugarri ezberdin ditu, alde batetik ekonomia sozialetara aldatzailearen ikuspuntua barneratzen duela, eta gero beste aldetik ere, pentsatzen dugu oso garrantzitsua dela ekonomikoki bideragarritasun bat lortzea ekoizpenean, eta horrexegatik sartzen ditugu hainbat nekazaritza birsortzaileen sortutako tresna edo erraminta berriak. Orduan, nekazaritza test honetan, lanbide astapeneko bilbide bat planteatzen dugu, lehenengo fasean 6 hilabeteko formakuntza bat, eta formakuntza horretan gurekin hasten diren ikasleak 6 agroekosistema ezberdinetatik pasatzen dira. Lehenengoa da baratzegintza biointensiboa, gero ere baratzegintza estensiboago bat, frutagintza, lehorreko laborantza ere, ganaderitza baina diversifikatua, eta gero beste aldetik ere sartzen gara silbopastoreoekin, animaliak basoan sartuta berriz. Orduan, ikasle guztiak 6 agroekosistema ezberdinetatik pasatzen dira, eta gure asmoa da sortzea euren artean atmosfera bat, nun kooperatibismoa bultzatzeko aukera, ez? Orduan, jendea 6 hilabete horretan pasatzen direnean, batzuetan, adibidez pasaren urtean 16 lagun etorri ziren, eta hoiekin hasi ginen lan egiten, eta kasu batzuetan, pertsona batzuk bakarka bidea jarraitu nahi dute, baina beste batzuk ere, kooperatiba bat bultzatzeko asmoan dabiltzate. Eta 6 hilabete hauek bukatzen dutenean, aurkeztu behar dute plangintza ekonomiko bat, eta horri lotuta, hori aurkezten dutenean, pasatzen dira bigarren fase batera. Bigarren fase honetan, egiten dutena da, aurkeztutako eredu hori, testatu, ez? Urte baten iraupenean. Eta gero fase hori pasata gero, ematen dute hurrengo urratsa dela 3. fasea, eta ja da profesional maila lortzea. Gero beste aldetik, bigarren zutabea da, proiektua da superkomplexua, eta hainbat gauza azaltzea da super zaila, ez? Eta bigarren fase honetan egiten duguna da logistika eta banatzeko sistema bat, batez ere oinarritzen dela merkatu digital batean, eta egiten dana da, hiritik kanpo etortzen diren janari guztia, biltzen da toki konkreto batean, food hub eredu antzeko zerbait, edo biziola antzeko zerbait, eta gero hortik eta aurrera, jendeak, bai kontsumitzaileak, bai kontsumo taldeak, bai dendak, bai bioalai, horrelako taldeak egiten dute euren eskaria,
janari guztiak etortzen dira toki konkreto batera, han egiten da produktuaren agregazioa, eta gero banaketa egiten da bizikletaikin irian zehar, ez? Eta gero... Zer? Hori, beste kooperatiba bat dela, eraman ere, olateko pensartuta dagoena. Eta hirugarren zutabea dela kontsumoa, ez? Eta batez ere ari gara lantzen erosketa publiko arduratsua eta zelan planteatzea udalaren jantokietan zelan egokitu pliego ezberdin batzuk, ez? Erosketa hori egiteko, eta pentsatzen dugu hori lortzen baldin bada, izango dela kriston traktore bat, ez? Jende berria lortzeko lehenengo sektorean eta bultzada bat emateko. Uste proiektuak pixkate argi hogeatu diala, eta igual galdera batzuk botatze aldea, guzti honetan suertatu zailen ereak ere esan du, eta argiki zuen proiektuak ez, erreleboari, etorkizunari zuzenean erantzuna ematen dio. Horretan ereak igual pixkat generoarena ere aipatu du, ez? Beraiek biziolan, guain 3 nekazari berri zehatu dira, gizonezkoak dira, zuek ere igual pixkat aipatzea perfil hori nola ikusten den, ez? Norrari da ekoizpenean uste dut hemen ere interesgarria dela eta askotan argigarria, ez? Zein gerturatu da formakuntzara eta argitxu zuen kasuan ere zein den profila. Desberdintasuna duguna barkatu iparaldean, gaztainitz heldu dira laborantzarat. Gaztainitz instalatzen da, gogoa dute eta ez dute garen sobera, baina nainiz bada. Bigarren gauza, hasi naizelarik duela 20 edo 25 urte, formakuntzetan edo baratzezain bilkuretan, emazte bakarra nintzen, eta orain erdiak emazteak dira. Beraz, eta azkena gure kooperatiban gauzak partekatuak izan dira, aski partekatuak, beti emazteak zuzendari. Baina uste dut hori gero soziologia dela ere, iparaldean, hori barnekaldean, laborantza hainiz bada, biziki bizirik da, sare hainiz bada, eta etxaldeetan orain arte behar bada emazteak ere hor ziren, baina ez zuten haien tokia behar bada valorizatzen edo. Eta hori azken 10-15 urteetan hainitzideki da. Beraz, gero ez ditugu hemen bezala gauzak aldarrikatzen behar bada bai, ezakit. Eta gure kasuan lehenengo belaunaldian 16 pertsona etorri ziren eta bakarrik 4 emakume, baina guain sortzen ari den kooperatiba berrian 3 pertsona dira eta 2 emakume. Eta nik uste dut hori zerbait adierazi nahi duela, ez? Nik hor gehituko nioke eta gero zaintzakin datostenak gaur ere hemen hizketan gauden gehiengoak emakumeak eta hau bai da igual guk ere egin dugun ikuskatze bat edo behatze bat ekonomia sozial eraldatzailean eta kooperatibismoan emakumeon presentzia orokorrean handiago da eta nik uste dut logika berak ere eramaten gaituela emakume edo emazteoi ona errazago hurbiltza eta normalean egitura edo kolektibo hauetan ere erosoago gaude, seguruago gaude, hor gaude hainbat gauza uste dut, egia da asko aldarrikatzen dugula, baina jende gehiago animatzeko batzutan aldarrikapen hauek egin behar ditugu. Beste hola galdera bat, hitz egiten ari zinetenean eta kanpoan ere hitz egin dugunarekin, otu zaitez, esan dugu askotan, Beñatek ere aipatu du 3 eremu administratibo, hor gabiltza momentu askotan ataskatuta, aipatu dugu, azkenean mugaz gaindi ez, muga horiek apurtu eta batez ere gaina, iparrego ez, muga horiek gainditzea ere beharrezkoa dugula. Uste du kasu honetan gaina argitxu iparraldean, eta zuk esan duzu gazteak animatzen dira nekazaritzara hegoaldean hori ez da ohikoa, eta honekin biok aipatu duzuen faktore garrantzitsutako bat uste dut formakuntzarena izan dela, eta da buruatu zaidan ideia bat, ez? Mugaz gaindi horretan ikusten duzu igual aukerarik, badiez formakuntza horiek nolabait elkarrekin egiteko, ze hemen ere, uste dut hegoaldean behintzat ere zailtasun asko ditugula zuek sustatzen zuen eredu horietan formazioa ere topatzeko, ez dago, eta agian izan liteke hori galdera botatzen dute.
aukera edo ernamuina adibidez elkarrekin zerbait egiten hasteko, gero bakoitzak izango ditu bere berezitasunak, baina nola ikusten duzu ez dakit, hori edo beste gauzaren bate hotzen zaizue? Formakuntzarena, beraz guk badugu formakuntza inizial deitzen duguna, hori da lizeoa edo ikasketak egiten direna, eta gero helduen formakuntza. Orduan, laborantza eskola iniz badira, baina iduritzen zait zerbait egiten aldela heldu formakuntzan. Badira ere zentroak berezituak, badira elkarteak, gure elkartea bada ere, eta erresago da, iduritzen zait, eta guk olako pertsonak formatzen ditugu, jada ikasketak edo beste bizi bat ukan duten gazte batzu, eta urte bat edo 2 urteko formakuntza praktiko eta teorikoak egiten dituztenak, eta iduritzen zait, hor badela gehiago zerbait egiteko, gero bada hizkuntzaren muga. Hori, euskararena, frantsesarena, gaztelerarena, baina hala ere guk errezibitzen ditugu, jada hegoaldeko talde batzu, eta pentsatzen dut behar dela hori garatu eta segitu sustengatu bai. Gure kasuan, gugana etortzen diren gazteak, edo ezain gazteak, gehienak esaten digute, hori, lehenengo sektorean sartzeko nahia dutela, eta gu pentsatzen dugu badagoela jendea lehenengo sektoreari hurbildu nahian, baina guztiok esaten digute beti nahi dutela hori, baina kolektiboki, ez individualki. Eta formakuntzari lotuta, hemen erkidegoan behintzat, ematen den formakuntzan, ikuspuntua da bakarra, beti, eta individuala. Eta gu bultzatzen dugun formakuntzan, da batez ere hori kolektiboa eta kooperatibismoa. Eta jendeari hori asko erakartzen zaio. Eta pentsatzen dugu, eredu kooperatibista bat sortzen baldin badugu lehenengo sektorean, distribuzioari begira exististen da, ez? Aspalditik gainera. Baina ekoizpenari begira oso kasu gutxi ditugu. Orduan, sortzen baldin baditugu horrelako kooperatiba eredu bat, pentsatzen dugu egongo dala jende gehiago, hau irtenbide moduan ikusiko duena. Hor, nik uste du gaina lotura iparraldera eginda ere, zuenean ikasten duenak iparraldeko esperientzia jakintza ezagutzea edo bisita trukeak egitea ere aukera bat izan litekela, ni hau hemen hola ausartzen ez da botako dut, hor dugu Udalbiltza, Euskal Herri osoa, atzo hitz egiten genuen juridikoki ente bat, eta ente batzuk baditugu, gauza da nola erabiltzen dugun, edo Euskadi Akitania Berria, Nafarroa hor ere egitura badago, nik uste dut hor, orain igual, presio bat ere egin beharko genukela, nik uste dut komunitatetik edo gure proiektuetatik mugaz gaindiko proiektu guzti hauek sustatzeko. Printzipio sola zerbait geratu ezaizue komentatzeko denbora zuzondogoa, ordu nahiago dute hitza zuei utzi, zerbait gehiago aipatu nahi baduzue hola konkretatu, sartu gara uste dute gauza oso zehatzetan, oso interesgarrietan, baina geratu zaizue hola zerbait komentatu nahia. Pentsatzen dugu momentu larri baten gaudela lehenengo sektorean, eta hirietan behintzat ez da ikusten arazo hau, eta kriston arazo daukagu, eta faltan botatzen dugu sentsibilizazio gehiago ikastoletan adibidez, erakusteko hau irtenbide bat izan daitekela. Eta hori guzti dut, gizarte mailan jarri behar dugula eztabaida hau, mai gainean, eta honi buruz hitz egin. Ados, horre gaituko dut, eta nek aprobetxatuko dut, eskepxoat gaiak ere ikutzen dit, likadurarenak. Agenda politikoan ere ausartza behar dugu, gero baliabideak leku ezberdinetan jartzeko, eta lehen argitxu kanpoan egon garenean esan duzu, ez? Azkenean 3 aldiz jaten dugu, eta astu egiten gara, janarian ondi datorren, ez dugu pentsatzen, eta elikagairi gabe hemen ez badugu ezerreko izten, buru jabetza hori eta hitz egiten ari gara, ez dago buru jabetzarik, eta Euskal Herririk ere ez badugu jaten. Eskerrik asko bioi. Elisa eta zaindu leitzaldekoak, igual beste aurki bat urko dut. Txoin, zu bakarri zatoz maite azken. Ez, orduan lista.
Nikitzuli behar diot, bai, azkenean bai. Ariane, bale. Zu, hemen jarri. Bakarri mikrofonoa... Etxein barkatu. Inuztet barkatu, Kampainan, arrebe zintzazioaren. Bai, zeplanoan zako kolokatuko Bueno, kaixo jarraituko deu. Orain aurkeztuko ditut, lehen euskara batura pasan naiz, berriro euskalkira igual, baspare. Lasai hono. Bueno, guain pixka zaintza maila edo jarriko dugu martxan, hemen ere behaiekin hitzein da pixkat formatu aldaketa ite erabaki deu. Bueno, alde batetik maite etorri da eta estian atzian dago ez dula azkenian erabaki maila neotia baino hortxe daude bilak. Zaindu leitzaldeatik datoz, maiten kasuan, beak ere erabaki du nahi odula, argitxu eta iguale da bize bezala pixkat jarraian bota proiektuak eta galderak eta ipatutugun erronka guzti horiek. Eta, gero Elisakin, bai izangoa pixkat elkarrizketa, beak ere ala eskatu du nahi odula ni jutia galdera botatzen eta erantzuten, eta hoxengo du. Egokitu, argitxuk argi esan du, behek egokitu dira, eta hori da tokatzen zaiguna hemen da noi egokitzen joan. Ordu lehen da bizi eskerrik asko, eta, placer bada, nik uste zaintza bezalako gai bat etortzea, eta, pertsona migratu ez ere hitz egin dugu, hemen denak txuri euskaldun hemen gaude, eta eskerrik asko Elisa ere, plaza honetan, hemen aurrean eta erdigunean jartzeagatik. Eta hori, Maite, zurekin hasiko naiz, gero nik uste dute elkarrizketa bigarrengo pausu batean egitea, errexo berriro euskara batura pasan naiz, errexo dala, eta hoxe Maite, pixkate zaindu leitzaldea zuzenean igual proiektua zuk aurkeztu, botatako galdera hoiekin, eta lehen esan bezala lasai, eroso, badakigu ze plaza dan, eta gero dozter gauza, ni bestela galdera juten botako ditut, ikuste bali maizterroa falta izan dela, eta hoxe, bale? Bueno, gu zaindu leitzaldeatik gatoz, Nafarroan gaude kokatuta, lehen esan duzuen Euskal Herriko periferia hortan, eta nik uste hori ulertu behar dela Gipuzkoatik ikusita gauzek oso ezberdinek dielako. Gu Gipuzkoatik oso gertu gaude, baina Nafarroan gaude, eta horrek dakarki garraio bide zailtasun bat, aislamentu zailtasun bat, 3.000 biztanleko herri bat gara, eskualde baten barnen gaudenak, baino eskualdea dago oso zatituta. Orduan, eskualde baten barrenen gaude, baino funtzionatu behar dugu herri bezala. 3.000 pertsonako, 3.000 biztanleko herri gune bat tik pentsatuta. Eta gainea, garraio bide publikorik ez daukeun herri bat. Eta gainea horri gehitu behar zaio, biztanlegoa sartzen nahi dela eta baserri, 170 baserri inguruko herri bat da, gehienak ustutzen nahi die, baino egie da oraindik ere, baserri horietan jende asko daola, eta nukleo handitatik, famili nukleo handitatik, bakarkako familitara pasadiela, o bakarkako gunetara pasadiela. Orduan, hori dena kontutan hartuz, hor, hiru jatorri laboral ezberdinetatik gentozen 3 pertsona elkartu ginen, eta, hoi pixko bat ikusita, zaintzan alorreko zerbait behartzela edo, eta, alako laguntza fundazio Kaja Navarra izandakoak gelditzen zaion fundaziotik lortutako diru laguntza bateri esker, pixko bat abiatu ginen zaindu leitzaldea. Abiatu ginen, oain gu txiki-txikika eta gazte-gazteka, hemengo beste zenbait ekimenekin konparatuta, 2022 urten hasi ginen lanen, eta 2023 martxan jarri ginen, orduan oso berrika beste batzukin konparatuta. Irabazi asmorik gabeko elkarte bat daukegu martxan, 130 bazkide erabiltzaile inguru daude, eta gaur egun 3 langile profesionalki 3 langile gaude bertan. Eta lan antolatzen dugu, esparruka edo lan taldeka, dauzkeu proiektu ezberdin batzuk martxan,
bai ulertzen dugu badiela zenbait lan profesionalizatuk behar duenak eta beste batzuk bolondrez edo voluntariokin indezazkeunak. Orduan, zaintza alorra bai ikusten dugu behar dula izan profesionalizatue. Gero berak komentatuko do, baina guk bai topatu dugu hor, sarrera zailtasun bat edo, eta da alor bat oso feminizatue da ona eta oso razializatue da ona. Eta desde luego gure eskualden ikusi dugu, langile asko daudela, iritsi berrik dienak eta lan baldintza ez duin edo oso prekariotan daudenak. Eta horrek guri sortu digu zailtasun bat alor hortan sartzeko momentun, ez? Iritsi berritako emakume asko daude diru baldintza oso kaskarretan lan egiten. Eta hor ikusi dugu bai daola behar bat komunidaderi ulertarazteko, beste nola baiteko lan baldintza batzuk behar diela. Zertan ari gan lanen, pixko bat kokatzeko. Zaindutik eskaintzen ditugu zenbait zerbitzu edo daukegu sukalde komunitario bat, otorduak eskaintzen ditugunak astelehenetik ostiralera, 8 eurotan lehenengo bigarren postre eta ogia, eta hori egiten da langile profesional eta bolondresan artean eskaintzen da. Etxe garbiketa zerbitzu bat daukagu, zaintza zerbitzu bat, eta hor ari gara mankomunean lanen Leitzako gizarte zerbitzuekin eta udaletxearekin. Oain martxan jarri nahi dugu Leitzakar edo deitzen den beste proiektu txiki bat, voluntario bidez egingo dena, esan bezala Leitzen daude baserri asko, banakakoak gelditu dienak, orduan, baserrietatik herrigunera medikura edo erosketak itea edo muitzeko zailtasunak daude. Orduan, nahi genuke, voluntario talde bat sortu, jende hori Leitzara, herrigunera muitu alizateko. Beste proiektu potente bat edo, martxan jarri nahi ginukena da, jartzen ari gana, udazkenetik aurrera, eskolako jangelan kudeaketa edo. Nafarroko gobernuk bidea iriki dio eskola komarkalei jangela herri erakundetatik edo antolatu alizateko, eta hor sortu da lantalde handi bat, Leitzako eskola, guraso talde bat, udaletxea, gu, hori martxan jarri alizateko. Hori lotu nahi ginuke pixko bat daukagun lur eremu batekin eta negutegi batzuk aurreikusita dauzkeu. Eta hor, hori lotu nahi ginuke ere formakuntza, lehen sektoreko formakuntza, errelebo eta holako egitasmo batekin. Esan bezala, hasi berrik ga, orduan, goaz, oso mantxo, hasi ginen oso potente, kostazaigu pixko bat, lur hartzea edo, zenbait, uste dugu, asmatu dugula bete-beten kontzeptukin, ze, utxune handik zeuden daude gure eskualden zaintza alorren, baino ere, kostatzen nahi zaigu asko, momentu batzutan, jende, entorno, ingurune, landa ingurune baten gaude, eta sarrera hori askotan izaten da oso mantxoa, ez? Ahoz-ahokoak funtzionatzen da, orduan, zenbait egitasmo haidie martxan jartzen, pixkanaka, baina, pixkoat kostatzen ari zaigu.
Orduan bai uste dugu, asmatu dugula kontzeptukin, baina behar dela, pixko bat, mantxo-mantxo martxan jarri. Bai ikusten dugu, ekonomikoki buru jabe izatea iritsi behar dugula. Eta hor, administrazio publikoan laguntza, hasieran behintzat martxan jartzeko beharrezkoa da. Sinisten dugu hiru hankatako sistema hortan, publiko, pribatu, komunitario hortan, eta iruditzen zaigu gainera leitza bezalako, o leitzaldea bezalako leku baten ezinbestekoa dela. Publikoki ezin da sostengatu, pribatura bagoaz, badakiu zeinek izango duen zaintza sistema bat, eta zeinek ez, eta komunitarioa bakarra ere, lehen esan bezala ez, badaude zenbait alor profesionalizatu behar dienak, orduan, komunitarioa bakarra ere ezin dula izan. Eta hor gabiltze, badauzkezen, elkarlana itena egaz zenbait, Nafarroan adibidez Paris 365, Paris 365kin elkarlanen gabiltze, mankomunitatekin batera, Zabor mankomunitatekin batera martxan jarri dugu bigarren eskuko arropa trukaketa edo, azokatxo bat, momentuz hasten bi egunetan funtzionatzen duna eta oso, txukun funtzionatzen ari dena. Kuidandote Estellakoekin ere, hor azitxo bat jarri ginen, ia udazkenetik aurrera elkarlana indezakegun, eta gizarte zerbitzukin, leitzen, jangelakin dela, eta aurreikusita daukeun egutegi horrekin dela, eskolakin ere elkarlanen aiga, leitzan dago eskualdeko institutoa eta bertako institutoarekin ere elkarlanen aiga, oain jarri dugu institutoarekin martxan, tiempo fuera edo deitzen den olako beste, Nafarroko gobernuko proiektu bat, eta da, arazoak dituzten zenbait ikasleekin, zigorra jaso beharren gurera etortzen die, eta, haidie, beraiek emakumenak diela konsideratzen duen zenbait lanetan, guri laguntzen. Eta, momentuz, idutzen zaigu oso ongi atera dela aurtengo saiakera hori, eta idutzen zaigu oso aberasgarria izan du dela denentzat. Asko ikasi dugula denek. Eta pixko bat, ez dakit zer utzi duten biden. Naiz, hain denbora gutxian hainbeste gauza, batzuk banekizkin, baina beste batzukin, eta azkenengo hau usteet oso adierazgarria dela, Lisai emango jot paso, baina hola pixkat, igual ez dugu komentatu, eta igual batzutan sektorializatze dugu, baina zuen kasuan elikadura zaintza, lotura hori ere indezue, batzutan gu ere saiatze gehalako sektorializatzen edo espezializatzea bultzatze gaituzte, nik esango nuke eredu neoliberaletik, eta nik usteet, hori transbertsalitate hori, interseksionalitate hori, azkenengo urtetan ikasten nahi gehala, olako proiektutan zuek praktikan jartzen nahi zaztela, eta nik usteet hori dela, hemen bi egunetan hitzeiten nahi gehan ikasketa oso garrantzitsuan eretzako, dibertsifikatu, interseksionalitatean jardun, elkarnaztu, eta nik behintzat gaur hori zuenetik asko jasoet, eta zorionak ez da zerbait apunte bat. Guk iduitzen zaigu, guren behintzat zaintza eta elikaduran historia hori oso lotu ediela, leitze dezelako leku baten ez da etxera janari eramateko zerbitzurik, ez da hosteleritza ere horre erreleboa zitzein genezake, desagertzen nahi da, orduan. Gu hartzen ga daudela zenbait pertsona, eta gaina oso perfil konkretukoak, ze hor ere feminismoan ere sartu gintezke, gizonak dielako otordu eskaera iten duenak gehienetan, perfil konkretu bateko gizonak gainea, eta bai ditzen zai lotuta diztela, zaintza eta elikadura burujabetza, eta azkenen ez diela independientekin landu daitezkenak, edo guren behintzat lotuta joan behar duela idutzen zaigu bai.
bai, horreren ikustet eskalak ere badakala askotan zerikusia, igual, hirigune edo urbano, eremutan gaudenok, igual zerbitzuak ere gehiago, gauza gehiago, biztanle gehiago, igual, ite deula separatze hori, aunque ni pixkatorren kontra ere banao, baina irutze zait, beharrak ere eramantzaitu horta, baina nik bai ustet ikasketa zea badala. Gero igual emango jo bukaera, Elisai pauso emateko. Elisa, guain beak aurkeztuko du, baina Maitelan zaintza kooperatibatik dator. Bere kasuan, zu aurkeztuko zate basa presentarte. Jo. Vale, pues Maitelan kooperatiba azkenean pertsonen arreta eta zaintza sektoreko langileen lan baldintzak hobetzeko hori izan zen, horrerako asmoa, hortan jarraitzeue, egia da beak ere azalduko, azkenean Amer asoziaziotik, kasu hontan, Hernaniko iturralantzeon ekintzailetza eremutik ere hor sortu zala nola baiteko Hernamuin hori eta gizarte ekimeneko kooperatiba integrala sortu da, gero beak emango ditu hortan xehetasun gehiago, baina hemen bai da azpimarratzekoa hori, zaintza eremuan lanean dauden emakume, batez ere migratu edo arrazializatuen lan baldintza duinak hobetzeko proiektuak diala, gero beak guain gehiago azalduko gu zaintza eremuaz gain, igual beste jarduera batzuta ere zabaldu diala, ze guk, hori autokritika hemen gauden askoi eta herritar bezala, guk ere azkenean pertsona migratuta, batez ere emakume migratuak zaintzara ez dakit bideratzen edo kasi horta mugatzen nahi gehalako, ez? Orduan, Elisa, itzulengo jozu edo gazteleraz, euskera zinga? Bale, bai, galdera esatet. Bai. Bale, Elisa, hasiko gara lehendabiziko galderarekin, esan dute gizarte ekimeneko kontsumo kooperatiba integrala zaretela, orduan pixka bat azaldu, nola antolatzen zareten, eta horretan aipatu nizun bezala, bai, emakume langileok, kasu honetan kooperatiban duzuen indarra azpimarratzea eskartuko genuke. Bale, egunon guztioi, eskerrik asko gonbidapenagatik, bale? Maitelan es una cooperativa integral que está de iniciativa social sin fines de lucro, que está constituida por personas socias usuarias, socias colaboradoras y las socias trabajadoras. Maitelan en 2020 se constituyó con 28 socios y en 2025 somos 69 socios, ¿no? De los cuales Berrogué y Tamaica socios son colaboradores, socios colaboradores, 9 socios usuarios y 9 socias trabajadoras. Actualmente en Maitelan trabajamos 16 mujeres, nuestra actividad principal son los cuidados en los domicilios. Además realizamos otro tipo de servicios como son limpiezas en oficinas, limpiezas en empresas. Este tipo de trabajo nos permite complementar las jornadas laborales y lograr completar al 100%. El poder de decisión de cada una de las partes que constituyen la cooperativa, que son los 3 tipos de socios, personas socias, está designado por el Consejo Rector de Maitelan y está compuesto por 5 miembros. Un miembro socio, una persona socia usuaria, socia colaboradora, 1, y 3 socias trabajadoras. La comunidad debería tener un papel protagonista en el sector de los cuidados, pero creo que la comunidad no se siente interpelada. Por ejemplo, no se ve interés en participar en mesas de zancha, en cosas que estén relacionadas con los cuidados. Para nosotras, las personas, los usuarios, usuarias, son importantes. Nuestro trabajo es cercano, respetuoso y abierto a mejorar en el día a día, implantando metodologías que mejoren la calidad de atención en el cuidado centrado en la persona. El trabajar en mejores condiciones hace que realicemos un mejor servicio.
¿no? Tenemos personas socias colaboradoras muy activas que nos apoyan en la cooperativa y hemos tenido un respaldo moral, un acompañamiento muy importante que nos transmiten sus conocimientos y experiencias. Para definir líneas de cuidado se necesita la participación de la ciudadanía. En Maitelán hay trabajadoras por cuenta ajena, según nuestros estatutos. Durante 6 a 18 meses las trabajadoras están en ese, ¿no?, por cuenta ajena, y después que la trabajadora valore si la cooperativa cumple sus expectativas y también la cooperativa valore la actitud, el compromiso y la vocación de la trabajadora, se hace, ¿no?, socia trabajadora. De las 16 que estamos trabajando, 9 ya somos socias, hemos ido avanzando. La soberanía del trabajo en el proyecto, ¿no?, no está tan interiorizada. Nos falta trabajar este tema, percibimos que las compañeras ven solo como un sitio donde trabajar. Entendemos, ¿no?, los horarios muchas veces no permiten tener el tiempo disponible para dedicarle al trabajo cooperativo y al final solo algunas trabajadoras asumimos el compromiso cooperativista. Existe una falta de implicación, compromiso, además tenemos necesidades diferentes y también visiones contrarias que se debe trabajar para lograr una cooperativa cohesionada. Por otra parte, necesitamos formarnos más en el tema cooperativista y necesitamos prepararnos para hacer los relevos en el tema de los trabajos de la autogestión, coordinación, administración y representación. Desde la mirada de la economía feminista y antirracista tenemos dificultades y retos, ¿no?, a corto plazo. Las dificultades que tenemos es que el trabajo de los cuidados, les voy a tomar un rato. Vale, la dificultad que tenemos es que el trabajo de los cuidados está feminizado y creo que por eso no se da el valor que tiene. Por otro lado, aunque seamos parte de una cooperativa, vivimos actos de discriminación racistas, sexistas y además somos discriminadas por la edad y tamaño. Actualmente estamos recibiendo formaciones y acompañamientos con psicólogas para afrontar de forma asertiva los actos racistas. Que a lo largo, ¿no?, nos deterioran la salud mental, afectan el estado de ánimo. La discriminación que recibimos afecta a nuestros hijos, los jóvenes, para evitar sentirse menos y no sentirse discriminados, no se integran y no se juntan con los jóvenes autóctonos, buscan relacionarse con sus iguales. Vale, ya lo siento, ¿eh? Es que no he dormido muy bien y ando así media. Bueno, la mirada territorial y las relaciones de colaboración que tenemos con otras cooperativas, ¿no?, de transformación, es en el coworking de Iturola de Hernani. Nos relacionamos con otras cooperativas y asociaciones. Es una experiencia muy enriquecedora y estamos contentas y agradecidas. Necesitamos más tiempo para trabajar en redes, como por ejemplo las cooperativas de Barcelona y las asociaciones, ¿no? Casi solamente hemos tenido relación con el Ayuntamiento de Hernán, pese a que la creación de la cooperativa fue no fue
impulsada, no un poco, fue impulsada por la comarca de Beterri Buriuntza, o sea que nos abandonaron después de crear la cooperativa, se nos dejó, ¿no? Y nosotros con el Ayuntamiento de Hernani tenemos un convenio de colaboración que trabajan 4 compañeras. El convenio se termina este año. Actualmente estamos teniendo un acercamiento con la comarca y esperemos que poco a poco vayamos recibiendo, ¿no?, ese apoyo. Participamos en las mesas de trabajo de Sánchez en Hernani y algunas veces participamos en mesas de cuidados en otras actividades puntuales. También las cosas que hemos acertado y que nos motivan a seguir adelante, estar dadas de altas en el régimen general, no en el régimen especial de servicio doméstico, como hablaba anteriormente la compañera, salarios un poco por encima del convenio estatal de cuidados. Estamos creciendo en horas de servicio, lo cual nos permite reivindicar uno de nuestros objetivos, que es el desplazamiento como hora efectiva de trabajo. O sea, el tiempo que se emplea de un domicilio a otro, ya lo estamos cobrando. Este 2025 estamos teniendo formación y apoyo psicológico. Lo que no hemos aceptado ha sido, nos ha faltado la formación, la falta de cohesión colectiva y también tomar decisiones que no nos afectan. El tiempo apremia. ¿Cuáles son los primeros retos o los principales retos que tenemos? Es la sensibilización y corresponsabilidad de la sociedad en el tema de los cuidados, lograr un consumo responsable, contar con un convenio de cuidados en Guipúzcoa para reivindicar el valor del trabajo de los cuidados, que debería estar por encima del convenio de la limpieza, por ejemplo. Que nuestra experiencia sirva para poner en valor que el trabajar con mejores condiciones, el servicio es de mejor calidad y esto repercute en la persona cuidada, repercute en la ciudadanía. Más apoyo institucional, que no se nos instrumentalice. Vencer la barrera del idioma, que se nos facilite el aprendizaje del euskera como hora efectiva de trabajo, como se hace en otros sectores, con horarios acorde a los que tenemos, que sean más accesibles las subvenciones, que nos permitan acceder y así también aprovechar para formarnos las trabajadoras para que se pueda dar un relevo en las tareas y responsabilidades. Formaciones actuales en los temas que acogen a las personas dependientes que cuidamos. Apoyo psicológico continuo para evitar un deterioro de salud a temprana edad. Listo. Txalo bat txikiera hola animatzeko, eta. Nik ere ez dakit itzein aleten, baina, bueno, ez dakit nik uste dana esan da behatu dela, eta igual azpimarratzeko nik uste behak aipatu duna, psikologia, osasun mentala, egon geha, ez dakit guk igual gure privilegiotatik ez, askotan soldatai bakarrik behiratzei hau, eta gero, bueno, gu badakigu ze arazo dabe, baina uste horlako eremutan eta horlako kolektibotan osasun mentalana, eta behak esan du gaina goiztiarra, psikologikoki zenbin goiztiar daun, bueno, egun bai gainean jarri, eta pixka laguntzeko, eta igual, Ariane zuk ere hitzein, behak bukaeran aipatu du, batez ere, zaintza bezalako eremuan, zuk maite ere gehitu eta aipatu ezu, ez? Eso askotan,
borondate komunitario hortatik aurreagoaz, baina uste sektore hontan, nik uste elikaduran ere, hemen edo publikoa barneratzea, edo jaidakau, azkenian gaur egun, ze prestigio ere dakaen lan hauek ze balio gutxi mate zaion kasualidades emakumeak daudenean horrez, eta hori, pixkat horren inguruan ere uste hau plaza badala hori mai gainean jartzeko, hau ez dut uste danik komunitario, kooperatiboa, hemen beste zerbait handiagoa, berda, sistema edo estrukturalagoa. Saiatu hausnarketa egiten, esan bezala da, kolektibo bat oso feminizatue eta razializatue. Eta dituela zenbait behar guk gure hori ez, Euskaldun txuri ikuspegitik ikusten ez ditugunak. Eta berak momentu baten ere komentatu du nola beren seme alabak azkenen sarrera zailtasunak dauzkean, eta horrek eragin handia dauke beraiengan. Guk ikusten duguna da, oraindik ere komunitate bezala falta zaigula ohartzea kontsumitzaile bezala ere duindu behar ditugula lanoik. Askotan gelditzen ga prezioan hortan, eta nahigo dut 5 euro ordaindu ordue, dauketen pertsona horrek lan duin bat izan dezan, baino. Hori alde batetik. Eta gero bestetik ere ikusten dugu erabiltzaileek zenbait kasutan administraziotik diru laguntza jaso dezaten, eskaera, langilek behar dula formakuntza, titulazio haundi bat. Eta kasu askotan horrek zailtzen die emakume eta etorkin emakume horiei lan duin batera akzesoa izatea. Naiz eta urte pilo bat lan horietan eraman. Orduan, horre ere, hausnarketa hori ere guk iriki dugu leitzen saiatu gara Zederna garapen agentziakin batera formakuntza bat ari di ematen, baina ez da erresa akzesoa formakuntza horietara. Orduan, horre ere, bide bat iriki liteke. Asko dago gaindiken ibiltzeko. Zuztarba egitu nahi zu? Con la cooperativa ya hemos podido regularizar a una compañera, también hemos podido renovar a 6 compañeras el documento, ¿no? Y están avanzando y muy pronto unas 3 compañeras ya conseguirán la nacionalidad. No creemos que es necesaria las políticas públicas específicas para dar un empujón a nuestros proyectos o proyectos similares. Necesitamos estas políticas que impulsen este tipo de cooperativas que tenemos más necesidades de apoyos, ¿no? Ya sea por el idioma, ya sea por las normativas. Más bien percibimos que por ser mujeres inmigrantes no se nos toma en cuenta. Por ejemplo, en Diputación nos dijeron que ya se habían reunido con nosotras y nunca se han reunido con nosotras. No, hace 4 años que estamos pagando a Hacienda un montón de dinero que mensual o trimestral hay que pagar, pero nunca estuvimos en la lista de empresas que brindan ayuda domiciliaria recién desde el año pasado. Estamos en una crisis profunda del relevo en los proyectos, ¿no? En los proyectos como pequeño comercio, hostelería y en el sector de los cuidados, al igual que en la hostelería, ya casi no hay personas autóctonas que quieran trabajar por las malas condiciones y por lo exigente que son estos trabajos que se ofrecen en estos sectores. No son atractivos para la gente autóctona, joven. Creo que ahora se está sosteniendo estos trabajos precarizados con las personas migrantes y sobre todo las mujeres. Ahora que he estado en Barcelona también vemos que hasta en el aeropuerto, hay mucha gente migrante que está trabajando
en este tipo de trabajos que ya no quieren hacer. No sé si no hay jóvenes que trabajen y pienso que se tiene que trabajar conjuntamente tanto las administraciones, las asociaciones, cooperativas y también la sociedad, ¿no? Que sea partícipe y también esa corresponsabilidad de que todos asumamos el trabajo de los cuidados facilitaría. Queremos nosotros apelamos a que la sociedad, por ejemplo, sea partícipe en qué líneas quieren que trabajemos los cuidados para ir mejorando, porque al final todos vamos a envejecer, todos queremos un cuidado digno nosotras mismas y queremos llegar bien a envejecer también. Bueno, es que el casco y barcatu, ¿vale? Bueno, vale, ja bukaera emango jo eta azoka pasako gea, eskerrik asko Elisa, Maite, nik uste emazioak borbor, uste hau ere dala ekonomia sozialera aldatzailea, emozio guzti hauek erdigunean, eukitzia eta, horrelako pertsona bati, lanean jarraitzia. Tximaz, saiatuko nahi zehatzen. Baina nitun, 3 apuntetxo, igual bai komentatu, goizian zartu ganean aipatu dugu ez, eta lagur bilduz igual proiektu guzti hauetatik, ze karri deun, baina eta azkenengo zaintzatik, eta guretzako ere igual, kooperatibismorako lan moduan, edo hasigea, guk ere regularizazio guzti horietan badakaula, kooperatibetan gaudene, proiektuok zer egin bat, edo etxeko lan batzuk ez ditugula gure bezala bakarrik hartu behar, baina nik hor erronka bezala gehituko nuke, osasun mentalan hori usteet, danok berdula aldarrikatu, eta gero gaur goizeko gauza guzti hauen ondorioz nik ondorio bezala aurrekontu publikoak edo politika publikoak, bilak aurrena politika publikoak, baina baita ere aurrekontu publikotan udaletxetako udal edo Gipuzkoa, Eusko Jaurlaritza edo Hiri Elkargoa edo Nafarroako gobernua, aurrekontutan partidak daude ja ezarrita, mateu gauzak ezin diala aldatu bat, osan bali bagen ulegi aldatzea daula, hori noski baiet, orduan, aurrekontutan ere beste imaginario batzu beharko ditugula eta posible dela. Nik uste bigarrengo puntua, igual lan desiragarrian etxeko lan hori, lan kultural hori itiana, eta lan konkretu batzuk bereziki urgentzia da prestigiatze bat eotia, eta atzo gure mailan atatzezian karabanak, eta ez dakize, eta oso ondo, ez dakik karabana baino berko ditugula, elikadurak, zaintzak, eta beste hainbat gauza, orduan hor badakaula autokritika batzuk, eta zirkuito ekonomiko desberdin batzu sortu berko ditugula, igual lan desiragarri horiek berpentsatuz, lurralde kohesioana eta mugaz gaindiko gauza guzti horiek, eta lurralde elkartasun bat abian jarri berko deula, bai proiektu ezberdinak saretuz, baina nazio ikuspegi batetik ere, elkarren arteko laguntza berko deulako, ez talako berdina herri txikitan egon, hirigunetan egon, lotura horiek berriz ere inberko ditugula, eta gehiago dakaunok gutxi dakan nahi eman berko egola, eta hori bada beste printzipio nagusi bat, denborak, erritmoak ere komentatu ditugu, holako proiektutan zenba denbora falta dan, hori ere eskuzabal izan berko dugu, eta beste leku batzutatik ematen hasi berko dugu, gero egila da horre komentatu da, eta lasnek esan du ez, gero udalgintzan edo administrazio publikoan, kooperatiban, komunitarioan, erritmo horiek bateratzen edo hor saiatu beharko deula, eta nik gero igual zerbait astuko zaitez, aldarrikatu berriro feminismo eta antiarrazismo goio berdula Euskal Herri guztian, eta anitza eta dibertsifikazio hortan guazen jarraitzea eta horrekin gogaitula, nik uste herri hobe bat. Eta nik ez.
Beno, ba hori. Danok ikusi deuna eta danok sentitu deuna. Hau ere bada, herri honen errealitatea, eta bueno, gaur esango nuke zorio txarrez bezain zorionez, begi aurrean agertu zaigu, eta bueno, aurrera begira ere, denok gogoetatzeko badakigu beti hor dagoela, baina gaur gordin ikusi dugu, eta hori da, bueno, alaxe bukatu da, alaxe tokatu da, eta orain jetxiko gara orduan atarira, azoka hor dago, proiektu guztiekin oso aberasgarri izan da goiza, hainbat proiektu eta bar, are gehiago daude azokan, Bea Egizabalek ere lagunduko gaitu, eta horren ondoren nik uste zerbait jateko ere egongo dela, hala uste dut. Gozea pasa ez bazaigu behintzat, berreskura dezagun, eta gero ja bukaeran urtero egin ohi dugun bezala jakin jardunaldietan, amairako txotxa, izango txotx eta argazkia eta aterako dugu baita ere. Orduan, eskerrik asko denoi, eta jetxi gaitezen.